hartu ahal izateko. Piztu, entzun, naiz irratia. Zazpiak eta 28 minutu eta hausnarketari leioa zabaltzeko tenorea gurean informazioaren aria lehenik eta ben gaurko gara eta naizen editorialak dakarten edizioek dakarten editorialarekin. Hitzak eta ekintzak urruntzen direnean politikak huts egiten du. Hautagai bozkatuena ez izan arren, Itziar Karrozera jeltzalea da Santurtziko alkate berria, 6 boto lortu ditu eta Miren Matanza EH Bilduko hautagaiak berriz 8. Inork 11 botoko gehiengoa osoa lortu ez duenez, 2023ko hauteskundetan boto gehien lortu zituen alderdiak alkatetza eskuratu du. Ekitaldi politikoaren ondare ikuspegian EAJ arnasa hartzen du Bizkaiko 2. udalerri jendetsuena atxikitzean, baina eskandaluen atzeak udaltzaingoaren lan eskaintza publikoaren irregulartasunak, ikerketa batzordearen amaiera eta bar oso egoera zailean utzi du alderdia. Zure arazoa larria eta sakona da, baina atzoko osoko bilkuratik kanpo dagoen behatzaile batek nekez uler lezakena PSren jokabidea da. Alderdiko bozeramaile Juan Andradesek EAJaren azken 3 urteetako kudeaketa lazgarria, negargarria eta sargoria aipatu zituen. Dimititutako alkate Karmaretu Bilari gainerako taldeen bizkarrera bizitzea eta udala batzoki bat baliz bezala kudeatzea leporatu zion, arrokeria eta akordioak ez betetzea leporatu zion, eta azkenean alkate berriari zuzendu zitzaion. Ez daude legitimatua ez moralki, ez etikoki, ez politikoki udalau zuzentzeko eta gidatzeko. Ez izan alderdi sozialistaren botorik izango duzun esperantzarik, zuek ere ez zarate fidatzekoak. Hitze extra balio badute, PSren gandik espero ziteken jokabide logiko bakarra zen bere zatia jartzea udalburuan aldaketa bat egiteko eta gehiengo zabalak dituzte. Horretarako, hala ere, Andradesen taldearen boto zuriak albidetu zion EAJari alkatetza atxikitzea, eneko anduezaren erretorika piztua eta su artifizialak ezerezean geratzen dira errealitatearen iragazkitik pasatzen direnean. Bi indarren arteko aliantzak ez du zerikusi handirik elkarbanatu ditzaketen proiektu politikoekin eta herrialde ikuspegiekin, boterearen banaketan eta alternantziaren blokeoan oinarritutako ezkontza interesduna da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako demokrazia pobretzen duen eskema eta azkenean bi alderdiak txikituko dituena dagoeneko egiten ari dena. Arazoa da bidean konfiantza guztia dinamitatzea herrialdearen zati honetako politikan eta erakundeetan. Bada editoriala amaitutan, badetugu eskuartean, gaurko azal nagusi guztiak etxekoa beti bezala lehenik eta bai gararena eta goi partean lauzuta betara topatuko duzuen lerroburu nagusitik abiatuko gara. Neskatuei esan barzaie euren burua baloratzeko eta nahi duten hori egiteko. Hitzok Asun Casasola Pardok egin ditu, Nagore Lafajeren amak, gaur egun ekintzaile denak eta beti alabaren memoria gogoan feminismoaren arlotik ekintzailetza lana egin du etengabe. Hauxe gaur martxoaren 8 atariko garan topatuko duzuen elkarrizketa. Berago nortzuk euren etorkizunarekin eta jokoa berarekin zein jarduera kulturalarekin erabat konprometituta dauden erremontistak. Badakizue Oriamendi 2010 enpresak ibilbide nahiko luze baten ostean utziko duela sasoi honen amaieran erremonteri emandako babesa profesionala edo kirol profesionala izateari uzteko arriskua oso handia da une honetan, baina horixe erremontistek bat egin dute berriz ere egon daiteken edozein interesdun inbertsorori esateko beraiek hor egongo direla erremontea beintza darlo profesionalean hil ez dadin. Deia baitare naiz erratetik
behar duenak, duenak, babes hori emateko konfiantza agertu dezan. Oinean berriz baitere topatuko duzuena da, Israelek gerra areagotu duela, zabaldu duela azken orduetan ekialde hurbilean, zehazki Libanon egin du, eta badirudiela gerra horrek ere, izan duela bere ekintza Azerbaijanen, atzo Nahitxebango eskualde autonomoan, erori zen misil bat, Irandarrak izan zirela diote Azerbaijandarrek, Israelen aliatuek, baina Irandik diote ezetz, Israelen sabotaia ekintza bat izan dela. Politikan baitaren nabarmenduta EAJak Santurtziko alkatetzan jarraituko duela nori eta PSeri esker berriarekin jarraitzen dugu. Eta adi lerroburura baitare lagunduta dagona Teherango argazki batekin. Trump, Irango urrengo lider gorenaren aukereketaz edo hautaketaz honako esan duelako. Beharrezkoa dela berak zuzenean parte hartzea. Ez da harrigarria Trumpen jarduerak ikusita. Oinean berriz, nabarmentzea Arriagaren omenezko kontzertu batekin hasiko dela musika jaialdia Bilbon, gaur hasiko da, eta bi izen propio politikan alde batetik baita ere berriak jasotzen du Itziar Karrozera jeltzalea izendatu dutela Santurtziko alkate PSeren boto zuri esker, baina Maider Arostegiren irudi bat ikusiko duzue gaur Mantxetaren parean, Miarritzeko auzapeza da eta Ensemble Vivon Biarritz zerrendako hautagaia, zerrenda makronista, honakoa dio. Hego Euskal Herrian, EAJ egiten ari den lana, inspirazio iturri dela berarentzako. Bizkaira saldo egingo dugu deiaren eskutik hemen ere, Mantxetan, politikari bat, baina Itziar Karrozera badakizue, EAJko Santurtziko alkate berria, naiz eta ez zituen boto gehien berak bildu. Aldiz, lerroburu nagusian, Imanol Pradales lehendakariak, industriaren defentsarako plana martxan jarri duela hain zuzen ere, Irango gerraren ondorioz energiaren prezioak gora egiten ari direnean. Eta sumatuko zenuten, aste honetan zehar gandua, kalima, gurean eduki dugula Saharatik heldutako hauts hori, nahiko zikin egonda aire azken orduetan, garbitu egin du orde euriari esker, baina nabarmentzen dutena deian da, pasagarela gandutik euri marroia edukitzera. Noticias de Gipuzkoan gaur ere argazkira garako berbera eraman dute. Erremontistek urratsa eman baitute euren kirolaren etorkizunaren defentsan. Inbertsoreak edo balizke inbertsorei euren konpromisoa agertu nahi izan diete. Eta Pradalesena Karlo Industrialetik ere baita gaur nabarmenduta Noticias de Gipuzkoan. Talde berberarekin jarraituz, Nafarroan Diario de Noticiasek lerroburura honako hau eraman du. Espainiak zuzenean erabaki duela sartzea ekialde hurbileko gatazka horretan eta fragata bat bidali duela Ziprera hori bai, misio defentsibo baten baitan. 5 utabetara gaurko argazkia eta oinaren gainean topatuko duzuena, hause lerroburua, korrika gara. Zergatik, batzu egin zutelako Iruñean, korrika, aurtengo korrikaren aurkezpen soziala. Beste zenbait kontu, baita ere besteak beste Nafarroako parlamentuak berretsi duela, hobe dela polizia foralak hartzea Sadar estadioko segurtasunaren kudeaketa pasaden astean izandako, edo barkatu duela 2 aste izandako, Polizia Nazionalaren kargen osteko testuinguruan egin dute. Diario de Navarran ere, gaur lerroburu nagusian nabarmentzen dutena da Espainiak fragata bat bidali duela Ziprera, defentsa lanetan aritzeko Iranen aurrean, edo Iranek jaurtetako misilen aurrean, eta gertakariei begira, nabarmentzen du Diario de Navarrak, Sunbilako arrantzale bat bizitza galdu duela. Atzo, erori egin zen Donostian, Igeldo mendiaren inguruan arrantzatzen ari zela, eta azkenean haren eriotza baieztatu behar izan zuten larrialdi zerbitzuek. Azkar batean bozentorekin bukatuko dugu, Elkorrioren 2 azalak hartuta gaur bereziki, Bizkaiko edizioari kasu egingo diogu argazki nagusian, makina herrimintaren 2 urtekoaren irudiak topatuko dituzuelako, baina baita ere
Arrigorriagan 5 gazte salatu dituztela adin txikiko baten bideo sexuala zabaltzeagatik. Baina ezue, Trumpek esan dituen gauza guztien artean eta Pedro Sánchezek esandako guztien artean gaur El Correon hause da eraman dutena beraien azalera. Trumpek Espainiaren aurke egin duela esanez, Espainia galtzaile bat dela, loser bat dela, horixe bera nabarmendu dutena gaur El Correon. Eta Diario Baskon bagerra honen ondorioei begiratu diete, zehazki hitz egin dutelako, garraiolari batekin, eta honek esan dio Diario Baskori, hilero bataz beste 1.600 euro gehiago gastatu beharko dituela dieselean. 7:38 minutu entzuleo konaino gaurko azalen errepasoa. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Jaierriko denetan behin betiko errotu Zazpi herrialdetan Iruña herria, Jamaika Atlas Iruña herria, Jamaika Atlas Iruña herria, Jamaika Atlas Iruña herria, Jamaika Atlas
YouTube besterik ez goizeko 8:00 heltzeko laster edukiko ditugu tertuliakide guztiak gurekin, baina horren aurretik ostiralean eta espero dugu Girotxo etorriko zaigula, Iker Gurrutxaga lankidea eguneroko abesti proposamenarekin. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Bueno, gaur kantua simplea. Gorka Urbizuren zilarra zergatik, bueno, atzo irratiko irukide batu ginelako Euskalduna Jauregian Gazteasarien baraketa izan zen, eta, bueno, bertan izan ginen, eta hainbat kategoria ikusita, kantu honenaren kategorian, ez, zerak Gorka Urbizuk eramantzen zilarragatik saria. Eta zer da kontua? Disko honek ere, disko honek bakan bi honek baduela izendapena min sarietan ere, martxoaren 26 emanatuko dira horiek, eta ekoizpen honenaren sarirako hautagaitza du. Atzo sariak eskuratu zituztenen artean, disko honenarena ere, okerrazpa naiz, Merina Gresek eramantzen, zuloa diskoatik, eta honek ere, min sarietan, pop disko honenarena edo euskarazko disko honenarenaren izendapenak behintzat baditu. Hortaz, bestari gabe, horregatik gaurkoan zilarrak harri dut. Min sarietan bazuen, beste letra honenaren izendapena uste dut zuela, okerazpaldi beraiz, letra original honenarena, baina finalerdietan erori zen. Eta hori, atzo izan ginela, artista pila batekin egoteko aukera izan genuela, eta horren ondorioz, gaurko honetan, ostiralerako kantua, Gorka Urbizuren zilarra. Asteburuan! Batzutan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik, diot nik. Batzutan asko ez omen dazki, dena eman duenak badaki, zergatik. Behintzat Gorka Urbizuren honi, egia esan, azken aldean atera ditun gehienei, Peiremansen kutsua hartzen diet. Jon Telleria eta Oñatzaizpururi galetuko diet, egunon? Keixo, non daizela? Egunon, keixo. Zezu uste horrela oso Peiremans kutsa dakala bestionek? Bai, beharren parte zen, bai, Kutsu popera hori, ez? Bai. Jon, uste dut oso egokia dela Gorka Urbizuren bilakaera orokorrean gaur ekarri duzun gaientzako? Izan daiteke, bueno, pixka filosofiko, jarri behar gara. Bai. Izan ere, bueno, adinarekin dugun harremanari buruz, ez dakit zuen adinarekin ze harreman izan duzuen, alegia orain duzuen adinarekin baduzuen lehengoaren nostalgiarik, gaztetan izan duzuen heldu izateko nahi hori, umetan gazte izateko behar hori. Bitu, nik esango dizu ziatik arazoekin nabilela astunetan. Ez da txantxa, eraz. Oieko esasun arazo dira, ez? Bai, baina eseot, honek ere nolabaiteko nostalgia kutsuak hartzen dit, bai, oin ja... Ezerki binik emate etizun garaiak, ez? Oin kiroldegian alde egiterakoan ongi ez badut berotzen, komeriak aste betez. Parrandarekin ere gertatzen da. Zerekin? Parrandarekin.
Ondo berotu ezean biharamunean, edo ohitura falta hartu zaren biharamunean aje bikoitza izatea. Ondo berotu ezean, eta nola berotu behar da. Bueno, baixoa behasi, nortzen joan, ez hasi txupitoka, alegia, ez? Ja, txupito- Konstanteak, maratoi bezala hartzea eta ez sprint bezala. Kuadria guztietan dago, ez? Maratoi gisa hartzen duena eta gaueko azken orduan ere, bueno, aurpegirik aldatu gabe hortxe dagoena, eta aldiz, lehen kolpean 3-4 txupito hartu eta gauaren erdiat ziplo erortzen dena. Zuen artean ere izango dituzu olakoak, ez? Ba, ni bigarren naiz. Zu sprinterra zara. Abai, ados. Ni fonduko izan ez, normalean. Bai. Bueno, hausnarketa, izugarrizko bigarren kafetik hartu dut, zatitxo bat, referentzia filosofiko handiarekin Julen Unanue eduki sortzaileak, esandakoak. Gaztetasunaren atletikan, erreflexio txiki bat neko nunim, oso garrantzitsua bizitza benetan etapa guztik erretzea. Hau da, 10 urte dituzunen, 20 urte ez nahi izatea, disfrutatu 10 urte horietaz. 30 dituzunen ez pentsatu, 75 urtekin ondongo nintzen bizitzen. Azkenen, gaia da, zuk zure bizitzan, etapak ez badituzu erretzen, gero, 50 urtekin ego dituzuin gazte kontu batzuk, ez dira tokatzen. Ondo dago, atatzea juergaren eta guzti horiek, baina, bueno, errespetatzen. Bakoitza ditu gazeona, helduaroa, zahartzaroa eta bestelakoak. Orduan, nahi, zain dizuet, pelikula guztia izkitela marrazki bizidunak, eta dago bat nahi gehiena guztia zaitena dela Kung Fu Panda. Eta Kung Fu Pandan, esaldi balago pioa guztia zaitela, eta esan zuen maestro Ubway, dordoka batek, esan zuena, iragana ezin da aldatu. Etorkizuna ez jakintasuna da. Baina oraina, opari ba, horregatik deitzen diegu presente. Disfrutatu. Oh, wow. Gaur egun, bizitzen ari zaren ataz, ez delako gertatuko berriro. Eta gerokoak girorako. Oh, wow, esaten. Ze txistia. Hombre, neatetzeetit, pixkatar, esan du, parrandaita gazte kontua dela, horrez esan nahi du, 50 urteko batek ezin dela parranda. Ez, esan du, 50 urterekin parranda egin daitekela, baino, ezberdin. Hoi bai, ulertzen du. Esprinterra, maratoilari bihurtzea komeni. Baina ez dute dira askotan 50 urtetik gorakoak okerrauak. Ni adibidez, eta guaia 70 urtetik gertuago daude, baina, hau, benetan diotxuet, duela 5 urte, nintzen gai, nire aitaren lagunen erritmoa jarraitzen. Web profesionalak zian. Eta, jo, zuk esan duzuna, gainera, kabroi batzuk diela esango dut, baina, lau, 5, Marianito, bata bestaren atzetik, eta normal. Bai, hori egia da. Horregatik, kasu. Bai. Bueno, bortxea aholkoak kontuan hartzeko, nik bihar badut, itzordu garrantzitsua, sarrotegian, orduan... Nik ere. Bai, familiakin, bai. Nik lagunekin. Horre, hau dira, fondistak, maratoilariak, sprinterrak, denak elkartuko gara. Eta mondakazua? Zigarra gara guaz. Bai. Klasiko bat. Bai. Portatu, bai, Goierritarrok ondo hartzen gaituzten saiatuko gara, bertakoak gehiagik ez gogaitzen, bakigu pixat espertuta daudela. Gehiago izaten dira Nafarrak. Filtrorik gabe joten dira gehiago Nafarrak izaten dira, bai. Aste garragan bizitako batek esate dizu. Bai. Eta musu handi bat Nafarra, baina. Bai. Nik gaiakin lotuta, ez dakit, entzun dut ez, etapak erre behar diela. Bai. Egia da, nik ez du nostalgia, oza. Dakate sentsazioa bizitako ongi bizitu izan dutela. Bai, ni ere ondo aprobetxatutakoa naiz. Bai, hola. Orduan ez du nostalgia. Osea, bai oain joango nintzen hain hortara, ez? Igual gainean txuzun karga erantzunkizuna momentu batez gabe, no? Bizitutakoakin konten eta guaingoakin bai. Baina iraganean bizitzeak ere ondorio txarrak euki ditzak ez, azkenan horrek gogaitzen zaitu. Bai, nahi eta ezina gainera hori da, bai. Dagoenari heltzea garrantzitsua da, duzunari, bai. Bueno, alare, oinatz, zuk proposatzen diguzunak ere badu, ez? Garizkanpoko horreken efizial lotura. Claro, eske, nik egia esan, uste dut denak enteratuko zinetela, ez? Nik genekien, zuk idatzi duzunean ikusi dut. Bale, saldu, bai. Bai, Santutxuko zarren egoitzan iten dutela bingoa, uste dut ez da itastian birritan edola, eta apostan dutela bingo kartoi bakoitzeko 20. Bueno, bartzaintza joan da bertara, eta nola, dirua postua den, debekatu india. Eta, testigantza batzuk ekarriko izkizu, erderaz da kasu honetan, barritz. A ber, teknikariei, esan...
Ez, hori ez. Oinatzen testigantza, bai. Bueno, biale dut atxapa igual. Segundu bate, badi joan. Bai, hortxe da biltza, bai. Bueno, Ostiala denontzako. Bai, beste gabe, pues diru kontuengatik, Artzaina joan diela, eta esan diela bingoa bekatu diela minio gehiago, ezin dutela dirua parte hartu eta, Eta, okerez banago oinatzen, ja, mehatxo izan da, 60.000 euro artekoa, ez da? Hori horretan. Badakagu testigantza. Porque aquí no se lucra de nadie nada. Muy mal, me parece muy mal lo que han hecho. Que les habían dicho que estábamos jugando al bingo y que no se podía jugar al bingo. Y que no era una denuncia, pero era un aviso. La denuncia venía con 60.000 euros. O sea, pues no sé dónde tenemos los 60.000 euros. Ni quedé nada porque es que solamente tienes que ver la gente que viene a este bingo, que viene por entretenerse, que son personas mayores, pero yo es que no lo compro. Yo, 40 céntimos. 20 céntimos. Y me juego 2. 20 céntimos, señor, 20 céntimos. Porque aquí no se lucra de nadie nada. Muy mal, me parece muy mal lo que han hecho. Bueno, Aserre eta, bueno... Egongo ez dira, Aserre. Egongo ez dira. Nire azteko, bizipoza eta eta alako gauzak esaten ziren, eta ondo pasatzen dutela, eta, bueno, kaso, 20 zentimo gati izaten dut. Esaten dut, jendeak aspertuta dagoen ez dakila Jakin zer nuke baitere zenbatek parte hartze duten, baina asko ez izango. Alere, hemen... Bueno, eta agerikoa da ez dela jokoa apostu, 20 zentimo jokatzen dira zer simboliko bertaratu da, baina imaginatzen dut, ofizioz jardutea baino, norbaitek Bizkaiko gasunean abiso eman gozula. Baizea. Tiket bai ez? Ez dut. Bai, ostras, hori baita ere, agian... Hori asperto bizien jendea da. Paretik basa eta besteari hoxe, zirik ibili behar izatea eta zer eta poliziak ez du. Beste zer egin ekeuko, ez? Bingoan ari diren jubilatu batzui ezin dutela goixetiko kapostu egin esatea baina. Asko dira eta gauza gutxi daude egiteko. Bai. Izan daiteke. Bai, esaten duten aino gutxiago, ez da? Bai. Edo informe berezi baten ondorio hau, edo handi pasa erantzien bi atxaini okurritu zarien sartu eta bezatea. Oinatz, barkatuko nazun mozu barzaitut. Arartekoaren ganera eman bardari, Jon, zuk esan ez du guazela denbora, eta gero nahi zapaldu. Bai. Bueno, ba, Arartekoaren gana iritsi behar da hauzi hau. Mi esker, azte buruan, ala bazenekin guaz, beste ez da iristen albistegira, gero arte. Axular apezarena. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin, bazen apez bat, Axular izenekoa, eta apez ikasketak egin ondoren, gomidatu zituen, beste Iruñako eta Donostiko bi apez, ere bea bezala. Ikasketak egin zituzela, jangoikoan ikasketak, Deabruaren eskolara joan bartzutela. Eta alaxe, joan zien Deabruaren eskolara, Deabruaren gauzak ikastea. Eta Deabruak baldintza bakarra eman zien. Ara, hemen pasako duzue urtebete eta egun bat. Eta gero, zuetako bat nirekin gelditu beharko dugu. Tira, da, antxe, sartu zien Deabruaren eskola, Salamankan dauena. Eta... urtea pasa zutenean, egun bat falta zen, eta Deabruak, lagunok, zuetako nor geldituko da nirekin, eta Axularrak beste biei esan zien, ara, zuek aurrera segi, eta zen atzekoa. Eta pasa zen Iruñakoa, eta Iruñakoa, gilekoa, eta Donostikoa, eta bai, atzekoa, eta Axular pasa bertzuenean, Deabruak, nor geldituko da nirekin, eta, atxemaizu atzekoa, eta irten zen, eta Deabruak konturatu zenean, justo bera zaparrakin, itzala hartu zion, eta ordu ezkioztik, Axular itzali gabeko gizona izan zen. Eta gertatu zen, Axular, bakoitza bere txera joan zen, bere herrira, Donostira, Iruñara, eta Axular Urdazubira joan zen, bere herrira, eta antxe, meza maten eizela, errantzion amari. Aita santua, esposatzera doa, eta salbatu behar dut. Eta alaxe, da bizitza, santzion amari, kazu kapa, nire kapa.
eta bere kapak arri zion. Eta orduan ditu zion deabru bat, eta deaburarik azkarrena, bizkorrena, eta, ea, ik zenba denboran joan guaiz erromara, zenba joan, eta zenba itzuli. Eta, deabrua, nion joateko, 15 minuto, bertan egoteko, 10 minuta, eta itzultzeko, 15 minuta, guztira, ordu tardi, hoi gehiagi da, zu astoa bino motelago zabiltza, beste bat etorre da egin, eta netorzen beste bat, ik zenba denboran egingo duk bidai Erromara, joateko 5 minuto, bertan egoteko 2 minuto edo, eta itzultzeko beste 5 minuto, ongi da, irekin jongo nau, eta jarri zen gainean, eta jarre, venga, tira diablo, eta jarri zen Pirinuen gainetikan, Frantza gainetikan, eta diaburua, nekatuta, eta, akitianiz, eta, tira diablo, eta alaxe, Erromara jatu, eta palazioan, aita santuaren palazioan, eta lehioan agertu, eta ikusi zituen, maila handi baten bueltan, hainbat gonbidatu, eta aita santua eskontzera zikoala. Orduan, kas, ditu zuen lehioan, eta etorri zen halako zerbitzari bat, eta santzion, ara, saiozu aita santuari egiteko makilarkin halako neurtzeko maila luzean eta zabalean. Eta alaxe aita santua luze, zabalean, neurtuzun maila, eta neurtzerakoan just orduntxe, jabru guztiak desagertu ziren, eta aita santua etzen esposatu. Axular, jabraren gaineaniko, eta berriro etxera itzuli zen. Etxera llegatzerakoan, amari arrantzion, ara, ama, jakaldean elurra idu. Eta nola jakaldean, zer dakizuzu jakaldean elurra iduen edo ez, beirazu nire kapa, eta bere kapa elurrez gainezka zegoen, baina amak etzekien oraindik urrunago, joan zela. Eta argatik, axularri esker, horregatik, gaur egun zorionez, apaizak ezin dira ezkondu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Israelek gerra Azerbaijanera zabaldu du eta kaosa eragindu Libanon. הדחיה תיראה כמו ח'אן יונס, תושבי הצפון שלנו יחיו בשקט, בשלום ובביטחון. Beiruteko hegoaldeko auzoak Jan Yunis bezala utziko dituela iragarri du Bezalel Smotrich Israelgo finantza ministroak. Egoi Belategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, iragarpen honekin batera Israelgo armadak Libanoko hiriburuko hegoaldea uste agindu du jada. Kaosa piztu da, agindu honen ondorioz, 700.000 bizilagun inguru dauzkan eremuan, exodoa nagusitzen ari da. Eta gatazkaren eskaladaren ondorioak ere Azerbaijaneraino heldu dira aipatzen genuen moduan, drone batek Nagib Txebango aireportuko eraikin baten aurka jo du, 4 zauritu eraginez. Bai, eta Azerbaijango eskualde autonomo horretan bomba erori ostean, Ilham Aliyev, Azerbaijango presidenteak barkamen eskaera eta justizia eskatu dizkio Irani, baina herrialde xitak baieztatu duenez, Israel dago erasonen atzean. Euskal Herri Jeltzaleak eta PSek errefuxiatu dute Confebask patronalak lanbiderteko gutxieneko soldata propioa negoziatzera behartzen duen mozioa. Hala da bai, EH Bilduk legebiltzarrera eraman duen ekimenak gutxieneko 1.500 euroko soldata ezartzea aldarrikatzen zuen eta patronalak sindikatu guztiek deituriko negoziazioetan parte hartzea eskatzea. Gobernua sustengatzen duten alderdien zuzenketak negoziazio kolektibo baten komenigarritasuna aldarrikatzen du ordea. Eka Enriko PSeko legebiltzarkidea.
Desde el respeto a la negociación colectiva, manifestamos que consideramos conveniente que sindicatos y patronal acuerden dentro del marco interprofesional un salario mínimo de negociación colectiva adaptado a la realidad socioeconómica de Euskadi. Eta legebiltzarrean ere EH Bilduk du Reunidosen aldeko apustura batu ditu Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE erdibideko zuzenketa baten bitartez, Aiaraldean alik eta lanpostu gehien mantentzeko apustu aldarrikatu dute. Ander Arana, EH Bilduko legebiltzarkidea. Gaur legebiltzar honetan gauden talde nagusiek, mezu politiko argi bat, helarazi behar diegula uste dugu. Industria enplegua defendatzeko prest gaudela eta Aiaraldeak ezin duela beste kolperik jasan. Eta Siden horrek berriz Azkoitiako laminazio trena itxi du eta 36 langile Kantabriara leku aldatuko ditu. Azaldu dute erabaki hau beharrezkoa dela merkatuaren egoeragatik eta ez duela ondorio traumatikorik ekarriko. Enpresaren arabera egoera honi buelta ematen saiatu dira barne malgutasunezko neurrien bidez, baina merkatu testuingurua dela eta non eskariaren beherakada egiturazkoa den, konpainiak bi laminazio trenen ekoizpena bakar batean konzentratzeko erabakia hartu behar izan du. Diotenez dagoen lan karga, ez da nahikoa ekoizpen eta antolaketa ikuspegitik bi trenen funtzionamendua mantentzeko. Itziar Karrozera Jeltzalea da orain Santurtziko alkate berria PSE abstenitu denez, hauteskundetan boto gehien jaso zituen alderdia lehenetsi dute, EH Bilduk ez du alkatetza lortzeko beharrezkoa zuen gehiengo osoa eskuratu. Santurtziko alkate izateko erantzunkizuna ilusioz, errespetuz eta erabakitasunez hartzen dut. Bozketaren aurreko eztabaidak balio izan du udalbatzaren gehiengoak taldearen kudeaketaren irakurketa kritikoa egiten duela egiaztatzeko. Alkate berriak esan baitu autokritika egiten dutela eta konpromisoa hartu du elkarrekin lan egiteko Santurtziren alde. Kirol kontuetan berriz Oriamendi enpresak erremontea kudeatzeari utziko diola iragarri zuenetik ziurgabetasuna da nagusi mundu honetan. Eusko Jaurlaritzak bere laguntza indartzeko asmoa helarazi diela adierazi dute erremontariek, baina erremonte profesionalaren kudeaketa eramango duen egitura baten beharra dagoela azpimarratuz. Jokalariek jarraitzeko borondate eta konpromiso osoa erakutsi dute etapa berri hau gidatzeko inor prest balego. Xabier Aspiroz. Plantillaren aldetik jarraitzeko borondatea adierazi nahi dugu. Inplikatzeko eta kirol honen etorkizunaren alde lan egiteko prest gaudela esanez. Hori posible izan dadin, beharrezkoa da 2027tik aurrera kudeaketa profesionala bere gain hartuko duen egitura edo lidergo bat agertzea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei daukien ez egoi badu, nabarmentzeko Bi arretagune, pegi alde batetik, ohiko autopilaketak Bilbo handian, zehazki Leioa, Barakaldo eta Galdakaoren inguruetan, baina batez ere aipatu behar dugu, hainbat ibilgailuren arteko istripua eman dela duela ordu erdi inguru AP8 errepidean, 59. kilometroan zestoan, Bilborako norantzan. Puntu horretan, dezendeko anabasa sortu da, azken ordukoak dio, Bilboko norantzan gehituz doazela autopilaketak, 7 kilometratakoak duela gutxi. Dibili beraz bertatik igaro behar izan ez gero, pazientzia izan eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Iberluzeak. Eguraldi ezegonkor, euritsu eta freskoa nagusituko da ostiral honetan. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta eurigiroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan botako ditu, baina euriak gehien bat lurraldearen iparrekialdean eta gehien bat Gipuzkoan botako du eta tarteka gainera zaparradak handixamarrak izango dira, bereziki kostaldetik gertu. Goizurialdean ere euria izango da, baina bertan gutxiago botako du, baina ere zaparradatxo batzuk emango dira. Arratsaldean ez da aldaketarik espero, akaso goizurialdean euri gutxiago botako du, baina euritan jarraituko du. Aldiz Kantabriar isurialdean arratsaldea ere euritsua izango da, bereziki Gipuzkoan eta iparekialdean, bereziki Gipuzkoa iparekialdean, Lapurdin eta Nafarroa iparraldean tarteka zaparradak handixamarrak izango dira. Ipar-mendebaldeko haizean nagusituko zaigu eta bolada oso zakarrak utziko ditu. Kostaldean eta Ebro bailanan temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 5 eta 11 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz beherakada handixamarra jasango dute, Kantabriar isurialdean 10 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean temperatura maximoetan baxuenak Araba eta Nafarroa herrialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Edel Telletxea teknikan, martxoak 6 da, ostirala.
Israelek Libanoia sartu du gerra Azerbaijanera heldu den egunean, sionistek Libanoko hegoaldea eta Beirut usteko agindua eman izanak kaosa piztu du, jada Israelgo armadak iragarri du herrialdea okupatuko duela. Beiruteko hegoaldeko auzo nagusia den Dahie Jan Yunis, Gazako Jan Yunis bezala utziko dutela iragarri du Bezalel Smotrichek, Israelgo finantza ministroak. הדחיה תיראה כמו ח'אן יונס, תושבי הצפון שלנו יחיו בשקט, בשלום ובביטחון. Iragarpen honekin batera, Israelgo armadak Libanoko hiriburuko hegoaldea berehala usteko agindu eman du, kaosa piztu da horren ondorio, 700.000 bizilagun inguru dauzka eremu honek Dahiek, eta gehienek dagoeneko iesera jo dute. Askok Beiruteko itsas pasealekura jo dute babes bila, Libanoko agintariek iragarri dute gutxienez 80.000 barne desplazatu egon direla orain arte. Are bortitzagoa da herrialdeko hegoaldearen egoera, bertan gehiengo xiita daukate. Israelek baieztatu du bertako hainbat herri okupatuko dituela militarki, guztira 102 bombardaketa egin dituzte sionistek 628 lagun zaurituz. Baldi berean Israelek Teheran bombardatu du, Ameriketako Estatu Batuen laguntzaz larunbataz geroztik, 13 eraso ezberdin burutu dituzte 1230 hildako eraginez. Bai, Israelek baieztatu du herrialdeko defentsa sistemen 180 suntsitu dutela eraso holde hauetan, halaber 3600 eraikin zibil suntsitu edo kaltetu dituzte. Iranek hainbat misil eta drone jaurte ditu erantzun gisa, horitako bat Bahreingo Babco Energies enpresaren petrolio findegi batera heldu da sutea piztuz. Gatazkaren eskaladaren ondorioak Azerbaijaneraino heldu dira, drone batek Nahitxebango aireportuko eraikin baten aurka jo du 4 zauritu eraginez. Hasiera batean uste zen Iranen dronen bat izan zitekeela. Bunu töredenler derhal mesuliyete celbedilmelidir. Ilham Aliyev, Azerbaijango presidente eta Israelen gertuko aliatuak barkamen eskaera eta justizia eskatu dizkio Irani, baina herrialde xiitak baieztatu du Israel legokela erasorren atzean. Eta Iranek berriz Kurdistango alderdiak erasotu ditu eta Ameriketako Estatu Batuek uko egin diote laguntza militarra eskaintzeari. Inteligentzia ministerioak baieztatu du prebentziozko ofentsiba burutu dutela. Zehazki Kurdistango alderdi demokratikoaren eta Kurdistango askatasuna alderdiaren kanpalekuak bombardatu dituzte gutxienez hildako batera ginez. Hedabideetara filtratu da Estatu Batuek milizia kurduekin harremana egonkortu dezakela, hauek altxamendu bat sustatu dezaten. Trumpek esan du zoragarria litzatekela, baina Etxezuriak gezurtatu du miliziei armak emango dizkietenik. Irakeko Kurdistandarrek hainbat hedabideren informazioak gezurtatu dituzte ostera. Ez dituztela Iranera talde armaturik bidaliko esan baitute. Informazioaren aria. Eta gurean berriz, Itziar karrozera jeltzalea da Santurtziko alkate berria, pese abstenitu denez, hauteskundetan boto gehien jaso zituen alderdia lehenetsi da. EH Bilduk ez du alkatetza lortzeko beharrezkoa zuen gehiengo osoa eskuratu. Herriaren alde larrua utziko duela eta dena emango duela agindu du Santurtziko alkate berriak aginte makila eskuratu ostean. Santurtziko alkate izateko erantzunkizuna ilusioz, errespetuz eta erabakitasunez hartzen dut. Bozketaren aurreko eztabaidak balio izan du udalbatzaren gehiengoak taldearen kudeaketaren irakurketa kritiko egiten duela baieztatzeko. Alkate berriak adierazi du autokritika egiten dutela eta konpromiso hartu du elkarrekin lan egiteko herriaren alde. Bozketan, karrozera ez da babes gehien bildu duen hautagaia izan. Beralderdiko 6 ordezkariak Miren Matanzas ezkerreko subiranistaren 8 aldean, baina eskaturiko 11 botoko gehiengoa lortu ez dutenez, Eusko Alderdi Jeltzaleak alkatetzari eutsi ahal izan dio. Berriz, Marienian landaturiko garia produktu kimikoekin erre dutela salatu dute Elbe, Lurzaindia, Lazade, Ostia eta nahi dugun herria taldeek. Laborariak kaltetzeko soilik ez, oro har herritar guztien kontrako erasotzat jo baitute gertaturikoa. Hildo beretik elikagai osasuntsuak sortzeko jardurari kalte egitea zain, ekintzaren egileek bioaniztasuna arriskuan jarri dutela salatu dute aipatu eragileek. Eragileok, laborariak eta herritarrak promotore eta aberatsek bakarrik baliatuko duten zentzurik gabeko Marieniako urbanizazioa eraikitzeko asmoaren aurkan borrokatuko dutela nabarmendu dute haien lurra defendatzeko helburuz. Eta lakoak uko egin dio Arabako Burgelu Dulantzi
Iruraiz, Gauna, Donemiliaga, Barrundia, Arratzua, Ubarrundia eta Gasteizen 6 parke eoliko eraikitzeko baimenari ingurumenean eragin handia luketelako. Bai, Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkariak jakinarazi du zonaldeko ingurumen sentsibilitate handia hegazti babestuak bizi baitira inguruotan eta abiak egiten dituzten lurraldeen kolonien etzalekuen eta fauna egalari mehatxatuen babeslekuen dentsitate handia dute. Usapa Leuroparraren kasua aipatzen du zehazki dokumentuak eta baieztatu parke eolikoa aurreikusitako lekuan eraikitzeak oso eragin larria izango lukela galtzeko arriskuan dagoen espezie honengan. Hortaz, lakoak ondorioztatu duenez proiektua ingurumenaren aldetik bidera ezina da eta aurkako ebazpen eman dute ondorioz. Bestalde, Arabako Bostula del Herrik eta Gorbeialdeko kuadrillak solariaren proiektu berriei uko egin diote euren osoko bilkuretan. EH Bilduk eragindako erakundei eskatu die, gai horretan duten erantzukizuna bere gain hartzeko, proiektuak aztertzeko, bidezko alegazioak aurkezteko eta berriztagarrien edapena behin betiko agintzeko. Goizeko 8:13 dira. Informazioaren aria, naiz irratia. Eta esparru ekonomikoari dagokionez Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek errefusatu egin dute Confebask patronalak lanbide arteko gutxieneko soldata propio adosteko mozioa. EH Bilduk legebiltzarrera eraman duen ekimenak gutxieneko 1.500 euroko soldata ezartzea aldarrikatzen zuen eta patronalak sindikatu guztiek deituriko negoziazioetan parte hartzea eskatzea. Gobernua sustengatzen duten alderdien zuzenketak negoziazio kolektibo batean komenigarritasuna aldarrikatu du. EH Bilduk proposatu du Euskal Autonomia Erkidegoan 1.500 euroko gutxieneko soldata defendatzea eta Confebaski eskatzea negoziazio mailan eseri eta administrazio autonomikoak bere gain ardezan lanbide arteko gutxieneko soldata propio ezartzeko eskumena. Arkaitz Rodriguezek EH Bildutik nabarmendu du gehiengo sozial eta politiko batek Euskal Autonomia Erkidegoko soldatak erkidego honetako bizimoduaren garestitasun handienera egokitzea defendatzen duela. Bizitzaren kosteak gora eta gora egiten duen bitartean, hemen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gure herriaren parte hontan jarraitzen dugu lotuta, jarraitzen dugu hiltzatuta. Madrilen modu uniformean finkatzen den eta geure errealitate sozial eta ekonomikoari. Jon Hernández Sumarreko legebiltzarkidearen Eteke Enriko PSkoaren ustez patronala da, ituna lortzari uko egiten ari zaiona, baita negoziatzera esertzera ere. Jon Hernández. Creemos que toda la presión de clase tiene que ser sobre Confebask. Y eso es en lo que se centra nuestra enmienda. Creemos que es el momento de aportar, como organización política, como coalición política, de aportar a los trabajadores y a sus representantes sindicales en poner toda la presión por nuestra parte. Baina biek ez dute partekatzen eskumen hori eskatzea eta estatu mailako lanbide arteko gutxieneko soldata komun bat defendatzen dute gero sindikatuen eta patronalaren arteko hitzarmeneko gutxieneko soldataren lanbide arteko akordio batekin osatuko dena. PSeko Eke Enriko jarraian. Desde el respeto a la negociación colectiva, manifestamos que consideramos conveniente que sindicatos y patronal acuerden dentro del marco interprofesional un salario mínimo de negociación colectiva adaptado a la realidad socioeconómica de Euskadi. Y la realidad es también que si hoy hablamos de este tema, más allá del interés partidista con el que algunos han querido EH Bilduren proposamena eta Sumarren zuzenketa atzera bota ostean EAJak eta PSek aurkeztutako testua izan da onartu dena bere botuekin eta PPren abstentzioarekin. Horren ostean Peioi Geregi elako negoziazio kolektiboko arduradunak eta Oiana Lopetegi Labeko ekintza sindikaleko arduradunak adosturiko zuzenketa kritikatu dute. Lopetegik beraldetik gobernuko alderdien jarrera kritikatu du Confebask interpelatzea eragozten duela salatu. EAJ eta PSren jarrera salatu nahi dugu izan ere azken hilabetetan gertatutakoa gertatu ez baliz bezala jokatzen dute. Confebasken ezezkoak existituko ez balira bezala jokatzen dute. Eztabaida. Labeko ekintza sindikaleko arduradunak alderdien erakundeen eta patronalaren jarreraren aurrean langileen indarra azpimarratu du eta martxoaren 17ko greba orokorrean parte hartzeko deia luzatu du. Gu ziur gaude alderdiak Eusko Jaurlaritza eta patronala mobilizatzen ez baldin badira langileria mobilizatuko dugula. Martxoaren 17an kalera atera eta greba masibo arrakastatsua egingo dugula. Gakoa
Eta legebiltzarran ere bestelako kontu ekonomikoak izpide izan dituzte. EH Bilduk Tuos Reunidosen aldeko apustura batu ditu Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE erdibideko zuzenketa baten bitartez aiaraldean alik eta lanpostu gehien mantentzeko aldarrikapena luzatu dute. Zuzenketa honen bidez, legebiltzarrak gobernuari eskatzen dio Tuos Reunidosen etorkizunaren alde egiteko industria proiektu serio, sendo eta bideragarri baten eskutik. Gainera, lakuari eskatu dio jarrai dezala industria enpleguaren aldeko apustuarekin eta lan egin dezala aiaraldean alik eta lanpostu gehienei eutsi ahal izateko. Ander Arana, EH Bilduko legebiltzarkidea. Gaur legebiltzar honetan gauden talde nagusiek, mezu politiko argi bat, helarazi behar diegula uste dugu. Industria enplegua defendatzeko prest gaudela eta aiaraldeak ezin duela beste kolperik jasan. Bien bitartean, Tubo Reunidos Amurreko langileek egun osoko greba egingo dute martxoaren 9 eta 10 eta horren ostean 5 orduko lanuzteak martxoaren 11 eta 15 artean. Datorren asteko mobilizazioez gain elkarretaratzea egingo dute gaur bertan Sabinetxean EAJari inplikazio handiagoa eskatzeko. Trapagarango lantegian 27 langileri eragingo liek enplegu erregulazioko espediente honek. ESK eta LAB sindikatuek 24 orduko grebak deitu dituzte enpresarekin dauzkaten bilera egunetan izuzen. Eta Siden horrek Azkoiteko laminazio trena itxi du eta 36 langile Kantabriara leku aldatuko ditu. Azaldu dute erabaki hau beharrezkoa dela merkatuaren egoeragatik eta ez dutela ondorio traumatikorik ekarriko. Aitor Prieto. Siderurgia taldeak Gipuzkoako eta Kantabriako laminazio trenen ekoizpena bateratzea erabaki du. Egiturazkoa den eskaera jaitsierak eraginda. Honen ondorioz, Azkoitian lan egiten duten 250 langileetatik 36 Reinosako lantegira leku aldatuko dituzte. Siden horrek ohar baten bidez gogorarazi duenez, 2022ko urrian Reinosako laminazio trena itxi behar izan zuten, produkzioa Azkoitian kontzentratuz. Lehendabizi 6 hilabeterako eta gero epe mugagabean. Ondoren, Reinosako lantegiko ekoizpenari berrekin zion 2023ko urrian, 2024ko aurre ikuspenak hobetu zirelako. Hala ere, diotenez, tamalez itxaropen horiek ez ziren bete, eta ondorioz aldi baterago lan erregulazio bat aplikatu zen Azkoitiko eta Reinosako lantegietan, 2024ko apiriletik 2025ko urrira bitartean. Enpresaren arabera, egoera honi buelta ematen saiatu dira barne malgutasunezko neurrien bidez, baina merkatu testuingurua dela eta, non eskarien beherakada egiturazkoa bihurtu den, konpainiak bi laminazio trenen ekoizpena bakar batean kontzentratzeko erabakia hartu behar izan du. Diotenez, dagoen lankarga ez da nahikoa ekoizpen eta antolaketa ikuspegitik bi trenen funtzionamendua mantentzeko. Adierazpen baten bidez, Comisiones Obreras, UGT eta USO sindikatuek esan dute, uste dutela Siden horren erabakiak eragin garrantzitsua eta kezkagarria duela Gipuzkoako lantegiarentzat. Bere jardueran eragin nabarmena izan dezakeelako, eta lantokiaren etorkizun industriala arriskuan jar dezakeelako. Haien partetik, ELA eta LAB sindikatuek Siden horri gezurra esatea leporatu zioten asteazkenean. Enpresak hitzarmenaren negoziazioa irekitzeari uko egin ondoren. Manifestazio bat konbokatu dute larunbat honetarako, 11etan Azkoitiako lantegitik herriko plazaraino. Eta Arabako patataren azalera handitzearen errentagarritasuna hobetzea eta bertako baldintza agroklimatikoetara egokituriko barietate propien garapena bultzatzea dira patataren alorrerako Lakuako gobernuak aurkezturiko helburuak. Bosgarrenak Foroaren barruan egindako jardunaldian aurkeztu dute patataren sektorerako plan hau. Ekoizleak, kooperatibak, enpresak, teknikariak eta erakundetako ordezkariak biltu dira bertan parte hartzearen formatuaren pean. Planaren ildo estrategikoak aurkezteaz gain, proposamenak jasotzeko eta lehentasunak sektorearekin zuzenean kontrastatzeko aukera izan da. Foro honen benetako balioa entzutea izan da, sailak konpromiso hartzen du sektorearekin batera lanean jarraitzeko, tresnak ustiategien errealitatera egokitzeko eta Araban patatarentzat etorkizuna, errentagarritasuna eta egonkortasuna bermatuko dituen estrategia sendotzeko. Jardunaldian, Araban patatak dituen erronka nagusiak aztertu dituzte ere, ala nola, azken hamarkadetan erregisatutako azalera murrizketa, presio barkatu, fitosanitarioa edota importatutako oinarrizko aziarekiko mendekotasuna, baita lurraldea kalitatezko azi ziurtatuaren ekoizle gisa indartzeko dauden aukerak ere. Informazioaren aria.
Eta aipatuko dugu baita ere, Santanderren pasabide bat ondoratu eta 6 lagun hil ziren istripuan, zauritu zen neska bakarra Baldezilako ospitalean da, konortea galdua, baina egonkor erabateko dolua ere dute Barakaldon, Balmasedan hildako 3 euskal gazteen herrietan. Bilarreko 19 urteko neska larri zauritu zen pasaden aste artean Elbokaleko pasabidea kolapsatu zenean La Granja zentroko beste 6 ikaskiderekin batera zeharkatzen ari zela. Horietako 6 hil egin ziren, ostegun honetan atzo Marqués de Valdezilla Unibertsitate Ospitalean zegoen oraindik neska konortea galduta, baina esan bezala egonkor. Atzo istripu tragikoa gertatu eta 2 egunera Espainiako poliziaren geoetako urpekariek eta itsaspeko drone batek oraindik desagertuta zegoen 20 urteko neskaren gorpua topatu zuten. Ser irratia jakitera eman duenez, ezbeharraren aurreko unean Kantabriako 112 larrialdi zerbitzuek Santanderreko poliziari egurrezko zubi hautsia zela eta bertatik igarotzen ziren pertsonak arroketara erortzeko arriskua zutela, ohartarazi zioten. Eta aipatuko dugu ere, azken ordu hauetan izan den beste ezbehar bat, 62 urteko arrantzale bat hilda Igeldo mendiko arkaitz gune batetik itsasora erorita, Lakuako segurtasun sailak azaldu denez. Larrialdietako zerbitzuek hainbat baliabide mobilizatu dituzte, besteak beste Gurutze Gorriaren ontzi bat, gorpua bertatik gutxira erreskatatu duena. Gorpua Donostiko Auzitegiko Medikuntzako Institutura eraman dute autopsia egiteko. Eta esan beharra dugu baita ere, indarkeria matxistaren 1485 biktima hartatu ditu Satebik 2025 urtean. Lakuako gobernuaren arabera, gero eta emakume gazte gehiagok erabiltzen dute indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko zerbitzu hau. Satebi sistema Karaba, Bize eta Gipuzkoako indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko telefono bidezko zerbitzuak 3.000 lagun baino gehiago hartatu zituen 2025. Adina jakinarazi duten 605 emakumeen artean talderik ugariena 41 eta 50 urte arteko izan zen, ia 27 heldu baitzen, baina gertu daude dena den 18 eta 30 urte arteko taldea eta 31 eta 40 urte artekoa. Horrela, gaztek gero eta gehiago erabiltzen dutela aipatu zerbitzua. Indarkeriaren jatorriari dagokionez, Nerea Melgosa sailburuak adierazi du dei gehienak bikotekideak edo bikotekide hoiak eragindako indarkeriagatik izan zirela. La mayoría de las consultas se relacionan con violencia ejercida por la pareja o expareja, un 90,67%. Las llamadas recibidas en relación a la violencia de pareja o expareja han aumentado en un... Indarkeria honetako kasu guztietan, indarkeria psikologikoa antzeman zela jakinarazi du sailburuak, eta indarkeria fisikoaren, sexu indarkeriaren eta indarkeria ekonomikoaren presentzia ere azpimarratu du. Y dentro de este marco, la violencia psicológica está presente en el 100% de los casos. Además, en porcentajes muy relevantes se detecta violencia física, un 69,49%, económica un 35,70% y sexual un 36,14%. Melgosa sailburuak jakinarazi duenez, aurten Satebi zerbitzua lanean ari da txat bidezko arreta kanal batez hartzeko eta esku hartze komunitarioko plan bat diseinatzeko lurralde koordinazioa indartzeko helburuz. Aipatuko dugu baitare berdintasunaren alorrean belaunaldi berriek aurrekoekin alderatua duten pentsamoldearen involuzioa ere agerian gelditu dela datu kezkagarriak utzi dituen azterketa global berri batean. Itxaso Leon. Dago emazte batek beti bere senarrari obeditu behar diola esatean, eta eren batek 123 dio senarrak azken hitza izan behar duela erabaki garrantzitsuetan Ipsos enpresak Erresuma Batuan eta Londresko King's Business School emakumearen lidergorako institutu globalak egindako 23.000 laguneko azterlan global berri baten arabera. Erresuma Batua, Ameriketako Estatu Batuak, Brasil, Australia eta India barne hartu zituen 29 herrialdetako inkestaren arabera, gaur egungo gizon gazteek aurreko belaunaldikoetakoek baino aukera gehiago
dituzte genero rolei buruzko iritzi tradizionalak izateko. Zeta belaunaldiko gizonek baby boomers direlakoek baino 2 aldiz aukera gehiago zituzten ezkontzaren barruan erabakiak hartzeari buruzko ikuspuntu tradizionalak izateko. 13% eta 17% baino ez zeuden ados baieztapen hoiekin urren ez urren. Aitzitik zeta belaunaldiko emakume gutxiago agertu ziren ados, emazte batek beti bere senarrari obeditu behar diola esatean 18% eta boomer emakume gutxiago egon ziren iritzi horren alde 6%. Zeta belaunaldiko gizonen ia laurden batek 24% uste du emakume batek ez duela independentegia edo buru askiegia iruditu behar, baby boomer belaunaldiko gizonen 12%rekin alderatuta. Emakumeen artean adostasuna nabarmen txikiagoa izan zen. 15% zeta belaunaldirako eta 9% baby boomer belaunaldirako. Sexu arauekiko jarrerak ere oso desberdinak dira belaunaldien artean, zeta belaunaldiko gizonen 21% uste du benetako emakume batek ez lukeela inoiz sexu harremanik hasi behar baby boomer belaunaldiko gizonen 7% aldean. Zeta belaunaldiko emakumeen 12% bakarrik egon zen ados, alere baby boomer belaunaldiko emakumeek eta gizonek 7% egin zuten bat galdera horretan. Eta zeta belaunaldiko gizonen 49% dio gizonek berdintasunaren alde egiteko gehiegi egitea espero dela, baby boomeren belaunaldiko gizonen 45% aldean berriz ere iritzi hori partekatzen duten emakumeen proportzioa baino handiagoa izan zen hori. 41% eta 30% urren ez urren. Zeko 8 eta 28 bagoaz nazioartera. Daniel Noboa Ekuadorreko presidenteak Donald Trumpekin biltzeko den egun gutxira Quito Kubak herrialdean dituen diplomazialari guztiak kanporatzeko agindu eman du. Habanak adiskidetasunik faltaren erakusle eta aurrekaririk gabeko ekintzan dela erantzun du. Oñatza Aizburu, egunon. Egunon Pellet entzulea, bai, Kubako gobernuak errefusatu egin du Ekuadorreko enbaixadatik diplomazia guztia kanporatzea harreman eta lankidetza historikoa kaltetu dela dio Kubak. Arrazoi zehaztu gabe Quitok pertsona non grata izendatu du Basilio Gutierrez Kubako enbaixadorea eta 48 orduko epea eman dio handik alde egiteko. Donald Trump Estatu Batuetako presidentea larunbat honetan Miamin izango da hain zuzen ere Noboarekin eta baita Javier Milei, Argentinakoa, El Salvadorreko Nayib Bukele, Paraguaiko Santiago Peña, Boliviako Rodrigo Paz eta Hondurasko Nasri Asfur agintariekin. Gogoan izan behar da Kuba bizi duen egoera oso larria dela, asteazken honetan bertan argindar gabe geratu ziren hornidura sare nazionalean izandako arazo bategatik. Itzalaldiak larriagotu egin dira Nicolás Maduro Venezuelako presidentearen baiketaren ondoren Donald Trumpen administrazioak ezarritako energia blokeoen ondorioz eta Venezuela Kubara petrolioa bidaltzeari utzi diolako Estatu Batuaken presiopean. Eta Iranek Israel bombardatzen duen bitartean, Zisjordania okupatuan kolono sionisten eta armadaren jazarpenak ez dauka etenik palestinarrentzat. Azken orduetan bi pertsona lurperatu dituzte, mundua ingurune hartako gerrari begira eta eztabaidan den bitartean Israelek lurralde okupatuetan garbiketa etnikoa ez dueten kolonoek erasotzeko impunitate osoa dute eta palestinarren aurkako murrizketak handitzen ari dira edozer egiteko. Palestinako lurralde okupatuetan Israelgo sirenak etengabe entzuten dira, Iraren misil bat datorrela abisatuz, mugikorretara ere mezua ailegatzen zaie inguruko guztiei. Lurpeko babeslekuetara Israeldarrak soilik sartzen dira eta palestinarrak kanpoan geratu. Minuturo gutxira Nablus hegoaldeko Karjut herrian lerketak entzun dira, palestinarrak ordea lasai asko daude eta herriko futbol zelaira joan dira. Futbol zelaian bi martir lurperatzeko elkartu dira, 47 eta 52 urteko bi anaiak. Aion amonak, aite amak, osabaizebak eta herrikideak. Kolonoak herrira sartu eta rifleak eskutan etxetara sartzen dira eta kalean daudenak mehatxatu. Bi anai hauek tiroz eta 9 urteko beste motiko bat sorbaldan zauritu zuten tiroz. Zisjordania okupatuan kolonoak eta militar siniste jodone 2023ko urriaz geroztik 1080 palestinar hilituzte. Ez da ezer berria, Israelen okupazio kolonialak dakarren bortizkeriaren beste kate begi bat soilik. Osloko akordioek diote, estatu palestinarra sortuko dela eta Zisjordania A, B eta C eremutan banatu zuten. Paperean, euren lurraren kontrola behar lukete palestinarre, baina gaur egun kolon armatu eta armada israeldarraren menpe daude egunerokoan erabat. Jazarpena eta mugitzeko mugak etengabea dira, kolonen impunitatea lotxagarria. Fusilekin, makilekin edo aurpegi estalita
Israelgo militarrak inguruan daudela palestinarren lurretan sartzen dira, haiei gauza lapurtzen dizkie edota lapurtu ondoren jipoitu eta hiltzen dituzte. Erasoen ondorioz heriotzak ez ezik, 4.700 lagunen desplazamendua izan da gehienak Jeninen edota Tulkarengo errefuxiatu kanpalekuetan daude. Eta Txinak aurreikuspen ekonomikoak ere berritu ditu eta iragarritako hazkundean 1991 geroztik egindako txikiena da. 4% arteko igoera aurreikusi dute eta desazelerazio ekonomiko baterako ere prestatzen da biltza. Txina aurreko ekitaldi politikorik nagusienean dago, 2 ekitaldi ditu martxan, 2 saio, milaka delegatu elkartzen dira hiriburuan 2 oinarrizko erakundetan, herritarren asamblea nazionala da bat eta bestea Txinako konferentzia politikoa. 2 hauetan lehentasun ekonomikoa zehaztu, politika publikoak errepasatu, legeak aurkeztu eta ildo estrategiko nagusiak marrazten dituzte. Mundua momentu hauetan zutan dago, gerra deskontrolatuan eta tentsio altua munduko herrialde nagusienen artean. Txina bere hegemonia sendotu eta mantendu nahi du, bere burua nolabait egonkortasun moduan nazioartean salduta. Testuinguru honetan Txinak bere barne merkatua sendotzeko helburua du, ekonomia modernizatuz. Horretarako zientzia eta teknologian apustu egiten du, biztan da baita adimen artifizialean ere eta 5G edota erdieroalen merkatuan nagusi izaten jarraitu nahi du. Kanpoko dependentzia txikitzea eta gerretatik salbu jarri nahi du bere ekonomia. Hori da, 2 helburu nagusi dituena Txina. Li Qiang lehen ministroak 2026ko ekonomia hazkundea 4,5% artekoa izango dela aurreikusi du. 1991 geroztik egiten den aurreikuspen ekonomikorik baxuena. Helburu nagusitzat jarri ditu 12 milioi lanpostu berri sortzea herri barnekaldean eta kontsumorako prezioaren indizea 2% haztea espero dute. Eskerrik asko Iñatz. Bai, gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Oriemendi enpresak erremontea kudeatzeari utziko ziola iragarri zuenetik ziurgabetasuna da nagusi erremontearen etorkizunean. Eusko Jaurlaritzak bere laguntza indartzeko asmoa helarazi diela azaldu dute erremontariek, baina erremonte profesionalaren kudeaketa gauzatuko duen egitura baten beharra azpimarratu dute. Bai, erakunde publikoen aldetik eta era askotako babesa mai gainean izan arren, Oriamendi 2010 oinordeko izateko ekimen pribatu edo enpresa proiektu baten eskutik beharko duela azaldu dute erremontistek. Jokalariek jarraitzeko borondate eta konpromiso osoa erakutsi dute etapa berri hau gidatzeko inor pres balego. Plantillaren aldetik jarraitzeko borondatea adierazi nahi dugu. Inplikatzeko eta kirolonen etorkizunaren alde lan egiteko pres gaudela esanez. Hori posible izan dadin, beharrezkoa da 2027tik aurrera kudeaketa profesionala bere gain hartuko duen egitura edo lidergo bat agertzea. Duele hilabete batzuk, jakin zen Oriamendi 2010 enpresak 2027tik aurrera ez duela jarraituko jokoaren kudeaketarekin. Gaur gorkoz ez dago Gipuzkoan erremonte profesionalari jarraipenik emango dion bestelako egiturarik. Une hau baliagarria izan daiteke etapa berri bat irekitzeko bai, egungo eredua berrikusteko jarduera, galarretaz gain zabaltzeko oinarri lana indartuz eta erremonte profesionalaren bateratzea sustatzeko. Pelotariak proiektuan jarraitu eta inplikatzeko prest daudela argi utzi dute. Eta Nafarroako parlamentuan foruzaingoak sadarren segurtasuna bere gain hartzea proposatzen duen mozioan hartu dute, Geroa Bai eta EH Bilduren aldeko bozekin UPN, PSN eta Kontigo Zurekin alderdiak abstenitu egin dira eta PP zein Voxek aurka bozkatu dute. Lander Martínez. Partidaren ondoren eta Geroa Bairen eskutik iritsi da ganberara. Blanca Regulez bozeramaileak anomalia justifika ezin gisa definitu du sadarreko segurtasuna Espainiako poliziaren esku egotea oraindik eta Nafarroaren autogobernuaren aurkako neurritzat jo du. Lo ocurrido tras el partido entre Osasuna y el Real Madrid evidencia la necesidad de culminar el modelo de policía integral previsto en la ley foral. Y también, algo que para nosotras es importante, que no se trata de abrir una confrontación institucional, sino de asumir con normalidad democrática una competencia que corresponde a Navarra.
Horren ondorioa da, zehaztu duenez, eskumen logikari eta autogobernuaren garapenari erantzuten ez dion eredu bati eusten zaiola, eta horrek esan nahi du gorritxoen estadioko segurtasuna Nafarroako erakundeen kontroletik kanpo geratzen den estatu gorputz baten esku dagoela. Defender que la Policía Foral asuma en exclusiva la seguridad del Estado y el Sadar no es un gesto simbólico ni una confrontación con nadie. Es una cuestión de coherencia institucional. Es cumplir lo que reconoce en la LORAFNA. Es avanzar en el modelo de policía integral que esta Cámara ha respaldado reiteradamente. Quienes hoy se opongan deberán explicar por qué consideran que la Policía Foral no está preparada para asumir una función que ya desempeña en otros grandes eventos. Horregatik, koherentzia instituzionalekotzat jo du foruzaingoaren polizia integralaren ereduan aurrera egitea, autogobernua erantzukizunak bere gainartuz gauzatzen baita haren esanetan. Eta astegun honetan ere bat formulak denboraldi hasiko du Australian 22 ibilgailu izango dira leian eta Cadillac markaren etorrera da berritasunetako bat ekialde hurbileko gerrak ere, egutegia guztiz alda lezake. Ikusteke azkenean pegi iragarretako leku gehienetan egongo diren, baina momentuz aurreratu dezakeguna da Melbourneen, Australian ekingo diola Formula bateko denboraldiak asteburu honetan eta Bahreinen apirilaren 12an, gero Saudi Arabian apirilaren 19an eta esandakoa bertan Iranekin hasitako gerraren ondorioz ez dakite momentuz segurtasun baldintzak emango ote diren leiho horiek burutu alizateko. 2026ko Formula bat ibilgailuek aurreko urtekoek baino 30 kilo gutxiago pixatzen dituzte, 778 kilo guztira, luzeran 20 zentimetro eta zabaleran 10 gutxiago izango dituzte, gainera aurrerantzean azkarrago egiteko aukera izango dute. Aurreko gurpilak 25 milimetro eta atzekoak 30 murriztu dira. Motelagoak izango direla dirudi lehen probek diotenez, baina beste alor batzuk hobetuko dira. Motor hibriduen alde egin dute 2030-2030ko karbono isurien murrizeta helburuarekin bat eginez, motorrak 1,6 litro eta V6ko turbo hibridoak izango dira. Potentziaren erdia errekuntzako motorretik jasoko du eta beste erdia bateria elektrikoetatik. Diego beharko dugu orduan. Goizeko 9:20 gutxi izan daitezen, 2 minutu besterik ez. Aipatuko dugu baita ere Euskal Herriko hiru arte galeriak eta hainbat euskal artistek parte hartuko dutela urte honetako Arko Azokan Espainiar Estatuko arte garaikideko garrantzitsuena. Aitor Prieto. Ez dago herrialde baten ordezkaritza hoberik bere kultura industriak proiektatzen duena baino. Hori kontuan hartuta, Gasteizko gobernuak artearen euskal sistema delakoa sortzea sustatu du. Ibone Bengoetxea lehendakari ordearen hitzetan, sistema hori sortzen eta arriskatzen duten artistek, haiei laguntzen dieten galeriek, eta beren lanak erosten dituzten bildumagilek bat egiten duten ekosistema bat da. Aurtengo Arko Azokan 3 euskal galeria hartuko dute parte. Bilboko Carreras Mujika eta Donostiko Zibrian eta Villa Magdalena galeriak. Gasteizko gobernuak artearen euskal sistema justifikatzeko erabili duen arrazoi bat euskal artearen nazioarteko proiekzioa indartzea izan da. Baina Ignacio Mujika Carreras Mujika galeriako arduradunak ziurtatu duenez, hau jada existitzen da. Dioenez, haiek atzerrian egiten dituzten salmentei esker mantentzen dira galeria gisa. Eta horregatik, gero eta gehiago irekitzen dute haien katalogoa kanpoko artistak sartzeko. Zibrianen kasuan ere, haien programaren zati handiena nazioarteko artistetara irekita dago. Donostitik ere mundu osorako leioak ireki daitezkeela frogatzeko. Hau erakusteko, galeriak aurten arkon duen stand bat Sigi Lee artista txinatarrak hartuko du. Bestalde, Carreras Mujikak euskal artearen aldeko apostuari leia leusten dio. Eduardo Chillida edo Rafael Ruiz Balerdi bezalako klasikoak eta sortzaile garaikide baina sendoak, ala nola Xavier Salaberria, Asier Mendizabal, June Crespo edo Juan Pérez Agirregoikoa elkartzen diren artisten ohiko nominarekin. Hogeita laugarren korrikaren aurkezpen soziala egin dute, Iruñeko Baluarte jauregian 2 aste besterik ez dira falta ekimen has dadin, eta euskararen arnasa Euskal Herriko txoko guztietara eramateko. Antolatzaileek hizkuntzaren izaera irekia nabarmendu dute eta euskalduntzea bermatzeko erremintak, ala hizkuntza politikak aldarrikatu dituzte. Hogeita laugarren edizioa euskara gara lelopean egingo da komunitatearen izaera irekia eta askotarikoa azpimarratzeko. Ane Elordi korrikaren arduraduna EITB-ri emandako adierazpenetan.
lekuko hartzetara eraman ditugu 3.426 izango direnak. Azaroaren erdialdean esan gendun, nahi gendula alik eta korrikarik anitzena izatea eta eragile gehien barnebilduko dituena Euskararen bueltan eta erronka horrekin ari gara. Elordek iragarri du aurten hainbat ekimen eta keinu berezi izango direla gainera eta bestelako aldarrikapen sozialak eta edizio honetako omenduari hots errigorari lotutako ekitaldiak gauzatuko dituztela. Korrikak ospakizuna eta aldarrikapena biak batzen dituela gogorarazi baitute. Oier Sanjurjo Nafarroko ikastolen presidentea ITBen. Menelkartu gara euskaltzale asko korrikaren inguruan, guk bizi dugulako gogotsu korrikaren etorrera, eta 2 urtean behin beti egoten gara kriston gogokin ea noiz iritsiko den. Eta berriz laku bat orrokaren doinuan egingo du dantza aurten senpereko aintzirak. Ondorengo artistek ezarri diote ahotsa herri urratsen azken kantari aire izpuruak idatzitako kantua, Patxi Kasenabek, RTZ kolektiboak, Pello Armendarizek ala Lide Hernandok. Bai, pixkanaka, sehaska hasia da aurtengo herri urratsi buruzko pista batzuk ematen. Azaroan jada data eta leloa aurkeztu zituzten eta kantuaren eta bideokliparen txanda izan zen atzo. Hala, edizio honetarako kulturgilean dana elkartu ditu Ipar Euskal Herriko ikastolen bestak eta laku bat orroka izan da bateratze horren emaitza. Entzungo dugu abestia ongi iruditzen bazaizue. Txokoletak, egutegiak, adindar, mozketak, garriketak, ikasle aldera da borren tarrapatana. Iragareko teia borroskak orainaren onalgi, zubi erdi bat, airean. Eroak iratu ez izan digitan dire, harriak atxa ditzagun aldamioak lora gaitzan lorioa. Zure begietan atzeman du borroka leku bat, ez alduzu ez zuten oroka laku bat, etorkizuna. Txanpo lerdo bildua, aluminio sin arroziak, pegatinez jantzita, gure aldarria. Frantzesaren meneko eskudar dartiak, horri zurian idatzi du, basoa euskara. Eroak iratu ez izan bilitan dire, harriak atxa ditzagun aldamioak lora gaitzan lorioa. Zure begietan atzeman du borroka leku bat, ez alduzu entzuten oroka laku bat, etorkizuna nahasten du ez gaitzan. Ito nostalgia, atzeman du borroka leku bat, ez alduzu entzuten oroka laku bat, etorkizuna nahasten du ez gaitzan. Ito nostalgia.
Espazioak sortu, handitu eta defenditu. Gure eskubideak eta gure hitza indartzeko. Emakumeen eskubideak esparru guztietara zabaltzen jarrai dezagun. Eman tokia berdintasunari. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Euskal Herriko antzokietara kaka dator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Martxoaren 26 BIEM, makina erremintaren nazioarteko bihurtekoa bekera berriro etorriko da. Makineria mugikor handiaren nazioarteko hitzordu hori erreferente industriala eta teknologikoa da. BIEM 2026, berrikuntza, lehiakortasuna eta negozioa bete-betean. Carpe BIEM, antolatzaileak AFM, Aime eta Bek. Bizkaibusek martxoaren 9 aurrera Santurtziko Bizkaia peto-petoa erakustera hurbiltzen zaitu. Gure historiaren eta esentziaren ibilbidea. Eta gainera martxoaren 10 ez galdu doako Bilboko akordeoi orkestra sinfonikoaren kontzertua. 7:30 Serantes kulturaretoan, lekua bete arte. Bizkaibusek pertsonak mugitzen ditu. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen du. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz, bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Haze kaka ematen duten. Gure audientziak neurtzeko inkesta berria abiatu dut CSetxeak, eta baliteke zuri ere deitzea. Beraz, adi, zure erantzunek eragin izugarria baitute inkesta horretan. Zer egin behar duzu? Ezerrez, inkestari erantzun eta egia esan. Adibidez, orain egiten ari zaren bezala, naiz irratia, entzuten duzula. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz, bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Bai, noski, esan. Naiz irratia, zurekin, gero eta gehiago gara. Martxoaren 26 BIEM, makina erremintaren nazioarteko bihurtekoa bekera berriro etorriko da. Makineria mugikor handiaren nazioarteko hitzordu hori erreferente industriala eta teknologikoa da. BIEM 2026, berrikuntza, lehiakortasuna eta negozioa bete-betean. Carpe BIEM, antolatzaileak AFM, Aime eta Bek. Beno heldu zaigu, analisi mailaren tenorea ostiral goiz honetan ere, goizeko 9:10 gutxi, iaia, eta gurekin dauzkagu, gaurkotasunaren azterketa egiteko, Malen Dominguez soziologoa eta baita, Unai Fernandez de Betoño, arkitektua. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, Unai, zurekin izan ginen, aste artean, eta ez dakit, aipatu nahi dizute, biziki atentzioa ditu diran kontutako bat, ez dakit egon ote zinen, arratsaldeko martxoak 3ko manifestazioan, eta horren bukaerako ekitaldian, eta bertan martxoak 3 elkarteko kidekin hitz egiten, aipatu dut, zer nolako ikusgarritasuna izan zuen, agurra dantzatu zietela biktimei, nola eta kutxa baten gainean igota, ez dakit ikusi dituzun irudi hauek? Bai, ikusi ditut irudiak, baina bertan ez nituen ikusi, egon nintzen manifestazioaren hasieran eta gero etxera joan behar izan nuen, familiagatik, eta bueno, irudiak ikusi ditut, bai, bitxiak dira, baina ze zentzutan esaten zenuen, Pegi? Berez, agurra dantzatzearena izan daitekela ohiko kontu bat, baina zer eta kutxa bat jarrita, askoz ere ezberdinagoa dela, eta sekulako ikusgarritasuna ematen ziola horre dantza egitearen ekintzari. Bai, esan ikusgarria izan zen guztia, ezta? Manifestazioa normalean izaten da, bueno, beste ibilbide ohikoago bat izaten du, Gasteiz osoa zeharkatuz, eta aurten, 50. urte hurrena zenez, bueno, pixkat errepikatu zuten, orduko funeralak egin zuen ibilbide berdina, eta bueno, nik ustetan ikusgarria izan zela hori barne, ezta? Nik ustetan oso egun polita izan zela, oroimenerako eguna, eta langile borroka aldarrikatzeko eguna. Hain zuzen, langilariari buruz hitz egin barra dugu ondorengo minutuetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek errefusatu dute, Confebask patronalak lanbiarteko gutxieneko soldata propioa negoziatzeko proposamena. EH Bilduk legebiltzarrera eraman duen ekimen batek,
gutxieneko 1.500 euroko soldata ezartzea aldarrikatzen zuen eta patronalak sindikatu guztia deituriko negoziazioetan parte hartzea eskatzea. Gobernua sustengatzen duten alderdien zuzenketak negoziazio kolektibo baten komenigarritasuna aldarrikatu dute. Bai, EH Bilduk proposatu du Euskal Autonomia Erkidegoa 1.500 euroko gutxieneko soldata defendatzea eta Confebaski eskatzea negoziazio mailan eseri eta administrazio autonomikoak bere gain ardezan lanbide arteko gutxieneko soldata propioa ezartzeko eskumena. EH Bildutik Arkaitz Rodriguezek nabarmendu du gehiengo sozial eta politiko batek Euskal Autonomia Erkidegoko soldatak erkidego honetako bizimoduaren garestitasun handienera egokitzea defendatzen duela. Bizitzaren kosteak gora eta gora egiten duen bitartean, hemen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gure herriaren parte hontan jarraitzen dugu lotuta, jarraitzen dugu hiltzatuta. Madrilen modu uniformean finkatzen den eta geure errealitate sozial eta ekonomikoa. Jon Hernández Sumarreko legebiltzarkidearen eta Eka Henriko PSkoaren ustez ordea patronala da ituna lortzeari uko egiten ari zaiona baita negoziatzera esertzerare. Jon Hernández. Creemos que toda la presión de clase tiene que ser sobre Confebask. Y eso es en lo que se centra nuestra enmienda. Creemos que es el momento de aportar como organización política, como coalición política, de aportar. Baina biek ez dute partekatzen eskumen hori eskatzea eta estatu mailako gutxieneko soldata komun bat defendatzen dute gero sindikatuen eta patronaren arteko hitzarmeneko gutxieneko soldataren lanbide arteko akordio batekin osatuko litzatekena. PSko Eka Henriko. Desde el respeto a la negociación colectiva, manifestamos que consideramos conveniente que sindicatos y patronal acuerden dentro del marco interprofesional un salario mínimo de negociación colectiva adaptado a la realidad socioeconómica de Euskadi. Y la realidad es también que si hoy hablamos de este tema... Eta EH Bilduren proposamena eta Sumarren zuzenketa atzera bota ostean EAJak eta PSek aurkezutako testu izan da, aurrera atera dena bere botoekin eta baita PPren abstentziarekin ere. Jakin nahi dugu, nola ikusten duzuen Euskal Alderdi Jeltzalea eta PSren posizioa, beraiek legebiltzarrera eramandako ekimenak diona da, komenigarria dela negoziazio kolektiboaren bitartez Euskal Autonomia Erkidegoko errealitate sozioekonomikoarekin bat datorren negoziazio kolektiboko gutxieneko soldata bati ekitea. Malen, zer diozu? Gaur egun Espainiaren markoan kokatzen geran momentuan eta Espainiako probintzia eta erkidego ezberdinetako egoera oso ezberdina da, bizi maila edo ezaugarri ezberdinak daude gurutzatzen direnak eta bizitza eaen garestiagoa da eta horrekiko soldatak ere modu proportzional batean egon barko lirateke. Gero, lanbide arteko gutxieneko soldataren negoziazioaren arira, ez da kontu berria eskumen faltagatik egotea, etengabeko ez dakit nola esan errenka edo ezin iritsi batera, orduan nik uste dut berriro ere nolabaiteko burujabetza falta batek eragin duela egoera hau, eta ikusi beharko da nora iristen den EAJak eta PSek aurkeztutako ekimena, eta nola gertatzen den gero alderdien arteko eztabaida. Unai? Bai, lehen aipatzen genuen martxoak 3, ezta? Eta badirudi asteartean, borroka sindikala gorestea tokatzen zela eta EAJak eta PSek hori egiten ibili zirela, argazkirako ematen du, gero ostegunean arlakoak entzun dizkiegu esaten, ezta? Ukatzen Confebasken gainean jarri behar denik inolako presiorik eta akordio hauek beste mahai batean egin behar direla. Akordioak behar bada beste loku batzuetan egin beharko dira baita ere, baina nik uste argi dagoena da Confebask eragile garrantzitsua dela SMI edo lanbide arteko gutxieneko soldata duinago bat lortzeko bidean, uko egiten dio sindikatuekin esertzeari, eta nik uste logikoa zela legebiltzarrak baita ere eskatzea Confebaski, gero loteslea izan gabe noski, baina legebiltzarra badauka aukera eskatzeko edo zer gauza edo zeini, eta nik uste oso pertinentea dela Confebaski eskatzea
hemengo soldatak igotzeko eta lanbide arteko gutxieneko soldata 120-125 igotzeko, hain zuzen ere hemengo gastuak, hemengo erosketaren saskia, etxe bizitza eta esate baterako Cáceresen baino 120-125 baino garestiagoa delako, eta zentzu horretan ez daukalako zentzurik lanbide arteko gutxieneko soldata minimoa izatea. Confebaskek jarraitzen du lehiakortasunaren kontrako neurri bat izango litzatekeela hori, baina nik uste aski frogatua geratu dela estatu mailan 2018tik gogorarazi behar dugu 175 inguru igo dela lanbide arteko gutxieneko soldata, ondo dago igoera hori, baina nik uste hemen daukagun esan bezala bizitzaren garestitzearekin nahikoa ez den igoera bat da, eta zentzu horretan, nik uste logikoa dela sindikatuek eskatzen dutena, ez da, 1.500 euro kobratu arte igotzea lanbide arteko gutxieneko soldata hori, eta eskaera hori ikusiko dugu martxoaren 17an berriz ere. Hain zuzen, Pello Igeregi, elako negoziazio kolektiboko arduradunak eta Oiana Lopetegi labeko ekintza sindikaleko arduradunak adosturiko zuzenketa kritikatu dute. EAJ eta PSeren jarrera salatu nahi dugu, izan ere azken hilabetetan gertatutakoa gertatu ez baliz bezala jokatzen dute. Confebasken ezezkoak existituko ez balira bezala jokatzen dute. Eztabaida negoziazio kolektibora orokorrean bideratuz eta Confebask interpelatzea eragotziz. Sindikaleko arduradunak alderdien, erakundeen eta patronalaren jarreraren aurrean langileen indarra azpimarratu du eta martxoaren 17ko greba orokorrean parte hartzeko deia luzatu. Gu ziur gaude alderdiak, Eusko Jaurlaritza eta patronala mobilizatzen ez baldin badira, langileria mobilizatuko dugula. Martxoaren 17an kalera atera eta greba masibo arrakastatsua egingo dugula. Gakoa izango baita gutxieneko soldata propioa gertuagoa izateko. Gerturatzen ari da martxoak 17 hori, esan beharra dugu, aste pare bat besterik ez dira, astea eta egun batzuk besterik ez dira falta, eta jakine dugu ere, ea zuek nola ikusten duzuen greba aurreko giroa enpresetan eta ari dira jada batzarrak egiten, Malen? Bai, egia esan normala ez, giroa puripurian egon behar da, nik nerean ez dut bizi hori, baina bai sumatzen dela kalean giroa berotzen ari dela, eta Euskal Herrian ere mobilizaziorako joera hori historikoki badaukagu eta gaur egun ere jarraitzen du. Eta pixka bat, lehenokoaren arira, gogoratu nahiko nuke Jaurlaritzak ateratzen duen ekonomiaz aldizkarian, azkeneko alean erlazionatzen da enpleguaren kalitatea eta lehiakortasuna edo nola lurralde lehiakorraren arteko harremana. Eta nik uste dena pixka bat lotuta dagoela, enpleguen kalitatea areagotzen den heinean, lurraldea lehiakorragoa bihurtzen da, enpresak ere lehiakorragoak dira, eta ez logika produktibista batean, baina langilea ondo zaindu eta enpresak ere bere lekua afiantzatzen edo nolabaiteko harreman hori lortzen. Orduan, nik uste dut argamasa guzti honetan grebak ere bere espero dugu ez, bere arrakasta izatea. Akaso lehiakortasunari dagokion ere beste elementuetako bat ere bada, baldintzen egoeraren arabera, zehazki patronalak hainbestetan izpide izaten duen absentismo hori, balen? Bai, askotan hitz egiten da absentismoaz, datuak gero ikusi beharko lirateke, eta aurreko batean, justu egon ginen horretaz hizketan, eta ez dakit asko hitz egiten da absentismoaz, baina gero ikusi behar da horren barruan ze kategoria hartzen diren kontuan, ez dakit, amatasuna itatasun bajak, gaixotasun bajak, ikusi behar da benetan patronalari interesatzen zaiolako absentismoa oso altua dela esatea, eta pixkatez, biktimismoaren gurpil horretan erortzea. Orduan, nik ez nioke garrantzia eman behar zaio noski baiet, baina kontuan izan da nork esaten duen hori, eta kontrastatu beharreko datu bat dela, eta ondo aztertu.
Goizeko 9 eta badira azken ordikoei dagokienez esango dugu. Arrigorriagako Padura klubean adingabe baten aurka izandako sexu indarkeria eta jazarpen kasu bat salatu dute. Ogei Belategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak. EITBek emandako informazioan oinarrituta esan dezakegu bidaure genero indarkeriaren biktima diren aurrak babesteko elkarteak eta Urruma Arrigorriagako talde feministak zabaldutakoa. Eta zehazki, hoxe, jokalari adingabe baten aurka sexu indarkeria eta jazarpena eman dela ohartarazi dute. Gaineratu dutenez, ustezko erasotzaile guztiak adin txikikoak liratek ere eta futbol taldeko kide baita. Salaketa egin duten elkarte hauen arabera, jazarpena behin baino gehiagotan eman zen, neskato honen aurka entrenamenduatara joaten zen bitartean, kasuari lotutako informazioaren arabera gainera, egoera larriagotuz joan zen eta eduki sexuala zuen bideo bat zabaltzera ere heldu ziren ustezko erasotzaileak. Padura Kirol Klubak duela gutxi emakumezko talde berriak sortuko zituela jakinarazi zuen eta horrekin batera berdintasun protokolo bat diseinatuko zuela, baina salaketa egin duten elkarteek uste dute ez dela nahikoa arduradunen erantzuna, futbol taldeko arduradunen erantzuna. Hori dela eta bidaurek eta Urrumak kirol talde honi biktimari barkamen eskaera publikoa eta zuzeneko egitea eskatzen dute, baita ere erasotzaile disiplina neurriak berehala aplikatzea eta prebentzio eta jarduera mekanismo errealak premiaz ezartzea Pegi. Adi egon beharko dugu albiste horretaz, baina baitare nabarmentzako beste hainbat jazoera ere izango dira ostiral goiz honetan. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Pegi, egunon entzuleok, ostiral honetako Gasteizko plenoan besteak beste Petronorren eta txertoen aferaren inguruko puntuak espero ditugu. Gasteizan ere Oskar Puente Espainiako gobernuko garraio ministro izango da Foro Kapitalen, bestalde kooperatiben kontseiluak eta Konfekopek ekitaldia egingo dute martxoaren 8 arira, EH Bilduk agerraldia egingo du Bilbon kale artistei buruz, eta Altsasun abiadura handiko trenaren inguruko agerraldia egingo dute urrengo manifestaziora begira. Gainera gazte euskaltzalen sareak ere agerraldia egingo du Gernikan gazte olatua sortu nahi dute korrikaren bukaeran. Ekonomian elak ekitaldia egingo du Donostiako bulebarrean, hau ere martxoaren 8arekin lotuta. Erreparazio almuga, lanbidarteko gutxieneko soldata 1.500 euro justizia feministarantz lelopean. Tubos Reunidoseko langileak eaiotaren egoitzaren aurrean elkartuko dira, eta bestalde makina erremintaren 2 urteko amaituko da gaur Barakaldoko beken. 12etan egingo dute balantzea agerraldia. Kiroletan gaur hainbat hitzordu dira espero ditugunak, Saskibaloi Euroligan Baskonia Parisen pare, emakumezkoen kasuan Araski Juventut eta Gran Canaria Ideka eta Gernika Valentzia, eta gainera Eskubaloian Bidasoa Bueskaren aurka arituko da Sobalen baitan. Amaitzeko, neguko joko paralimpikoak abiatuko dira. Eskerrik asko, Itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Pegi, lehen txagoa aipatu ditugun bi korapilo hoien inguruan, lehenik eta behin, esango dizuegu, zestoan, egoeraren berri gehiago ez dugula izan, esatea hainbat ibilgailuren ondoriozko istripua izan dela, 7 kilometrotakoak ziren 59. kilometroan AP8an Bilborako norantzan autopilaketak, baina ordutik Pegi beste zenbait arazo eman dira, besteak beste, aipatu behar Bizkaia 30 errepidean Loiun Galdakorako norantzan, bi errei itxita zeudela duela minutu batzuk, bertan izandako istripu baten ondorioz trafiko zuzendaritzak zehaztu du, Barakaldorako norantzan 3 kilometrotakoak direla autopilaketak une honetan, baitere gogora ekartzea Bilbo handian eta zehatzago Leioa, Barakaldo eta Galdakoren ingurutan ere nahiko motela dela trafikoa goizeko ordu honetan. Pazientzia beraz, aipaturiko txokoietatik igaro berritzan ez gero, eguraldiari dagokienez esango dugu. Euskal Herria aski lainotua daukagula goiz honetan, xirimiri ere badaukagu, eta temperaturei dagokienez, temperaturarik freskoenak Gasteiz inguruan une honetan 8 gradu besterik ez, Iruñan 9 gradu, 11 gradu Donibane Garaziala Maulen, 12 gradu Donosti eta Bilbon, eta 13 gradu berriz Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Eguraldi ezegonkor, euritsu eta freskoa nagusituko da ostiral honetan.
Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta euri giroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan botako ditu, baina euria gehien bat lurraldearen ipar-ekialdean eta gehien bat Gipuzkoan botako du eta tarteka gainera zaparradak handi samarrak izango dira, bereziki kostaldetik gertu. Goizurialdean ere euria izango da, baina bertan gutxiago botako du, baina ere zaparradatxo batzuk emango dira. Arratsaldean ez da aldaketarik espero, akaso goizurialdean euri gutxiago botako du, baina euritan jarraituko du. Aldiz Kantabriar isurialdean arratsaldea ere euritsua izango da, bereziki Gipuzkoan eta ipar-ekialdean, bereziki Gipuzkoa ipar-ekialdean, Lapurdin eta Nafarroa iparraldean tarteka zaparradak handi samarrak izango dira. Ipar-mendebaldekoa izan nagusituko zaigu eta bolada oso zakarrak utziko ditu. Kostaldean eta Ebro bailanan temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 5 eta 11 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz beherakada handi samarra jasango dute, Kantabriar isurialdean 10 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean, temperatura maximoetan baxuenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Gure etxean zaude. Zaindu. Astigarragako eta Hernaniko udalak. Goazen. Euskadin urrengo mailara goaz. Industria gehiago, industria hobea, isuri gutxiago. Gure seme-alabek amesten duten enpleguetara goaz. Eta maila zigotzen goaz. Goazen. Industria plana Euskadi 2030. Industria next level. Eusko Jaurlaritza. Euskotrenek jakinarazten du. Martxoaren 8an berdintasuna aldarrikatu dezagun. Euskotrenek zerbitzu bereziak eskainiko ditu emakumen nazioarteko eguna dela eta antolatutako ekitaldietara joateko. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3 Naiz irratian. Goizeko 9 eta 8 hemen jarraitzen dugu, Naiz irratian informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoñoren laguntzaz eta nabarmenduko ditugu hainbat datu, izan ere indarkeria matxistaren 1485 biktima hartatu ditu Satebik 2025 urtean. Lakuako exekutiboaren arabera, gero eta emakume gazte gehiago erabiltzen dute indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko zerbitzu hau. Satebi sistema Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko telefono bidezko zerbitzuak 3000 pertsona baino gehiago hartatu zituen 2025ean zehar. Adina jakinarazi duten 605 emakumen artean talderik ugariena 51 eta 50 urte arteko izan zen, ia 27% heldu baitzen, baina gertu daude 18 eta 30 urte arteko taldea eta baita 31 eta 40 urte arteko ere. Horrela, Lakuak ondoriozatzen du emakume gaztek gero eta gehiago erabiltzen dutela zerbitzu hau. Indarkeriaren jatorriari dagokionez, Nerea Melgosa sailburuak adierazi du dei gehienak bikotekideak edo bikotekide horiek eragindako indarkeriagatik izan zirela. La mayoría de las consultas se relacionan con violencia ejercida por la pareja o expareja, un 90,67%. Las llamadas recibidas en relación a la violencia de pareja o expareja han aumentado en un 2,93%. Estas atenciones profundizan en lo más invisible de la violencia en el marco de la pareja. Hartatutako kasu guztietan indarkeria psikologikoa atzeman zela jakinarazi du sailburuak eta indarkeria fisikoaren, sexu indarkeriaren eta indarkeria ekonomikoaren presentzia ere nabarmena izan zela. Y dentro de este marco, la violencia psicológica está presente en el 100% de los casos. Además, en porcentajes muy relevantes se detecta violencia física,
un 69,49%, económica un 35,70% y sexual un 36,14%. Sailburuak jakinarazi duenez, aurten satebi zerbitzua lanean ari da gainera txat bidezko arreta kanal bat ezartzeko eta esku hartze komunitarioko plan bat diseinatzeko lurralde koordinazioa indartzeko helburuz. Datu horiek interpretatzeko ere ikerketa aski interesgarria egin du Erresuma Batuko Ipsos enpresak, zehazki ondorioztatu dute berdintasunaren alorrean belaunaldi berriek aurrekoekin alderatuta duten pentsamoldearen involuzioa agerikoa dela. Adibide batzuk aipatuko ditugu, eta belaunaldiko gizonen 91% dago, emakume batek beti bere senarrari obeditu behar diola esatean, eta beste datu bat ere bai, zeta belaunaldiko gizonek baby boomers direlakoak baino 2 aldiz aukera gehiago dituzte hezkuntza barnean erabakiak hartzeari buruzko ikuspuntu tradizionalak izateko, edota beste datu bat atentzia biziki deitzen duena, sexu arauekiko jarrerak ere guztiz ezberdina direla belaunaldien artean. Zeta belaunaldiko gizonen 21% uste du benetako emakume batek ez lukela inoiz sexu harremanik hasi behar, baby boomer belaunaldiko gizonaren 7% aldean. Ikusten da, aldeak nabariak direla, zuek nabaritzen duzue, involuzio hori gure artean dagoenik Malen? Bai, nik uste dut, betaurreko orokor batzuekin begiratu behar zaiola egoera honi, azkenean, telefono honek agerian jartzen duena da, salaketa bat egiten dela, bizi den egoera baten aurrean, eta beraz, horrek erakutsi dezake, kontzientziazio lan batek bere fruituak eman izan dituela, ez? Urtetik urtera esaten da, salaketa kopurua gora doala, horrek ez du esan nahi gaur egun eraso, proportzioan eraso gehiago gertatzen direnik, agian bat gehiago gertatuko da, kontua da, salatu egiten direla, eta hori berez bada pausu bat, publiko egiten duzun momentutik eztabaida politiko bihurtzen delako, eta horrek hizpide ematen duelako egoerari buruz posizioak agertu, konponbideak jarri. Neri kezkagarria irutzen zait, belaunaldien artean dagoen kezka hori, alde hori, gaztetxoen artean, sare sozialetan zabaltzen diren diskurtsoak, eskuin muturrak bertan daukan indarra, guzti hori azkenean nolabait trasladatzen da, gazteek beraien identitatea eraikitzeko dituzten moduetan, mutilek emakumeekiko dituzten harremanetan, baita neska gazteek beraien burua ikusteko duten moduetan, eta azkenean datu guzti hauek oso kezkagarriak iruditzen zaizkit, lan handia dago egiteko, kontzientziaziotik haratago ere zerbait gehiago egin behar da, eta drama bat iruditzen zait, 3.000 dei baino gehiago denetan indarkeria psikologikoa pairatu izana, iruditzen zait hor erreparazio lan handi bat egin behar dela, emakume guzti hoiekin, eta aldi berean, ez dakit gizonekin zer egin behar den, baina argi dago zerbait egin behar dela, ze bestela bere horretan utzita, hori merkatu librea, ekonomia bezala, merkatu librea libre utzi, hola ez da egoera aldatuko. Zerbait egin behar da, salaketa kopuruak baina eraso horiek gertatu ez daitezen. Unai, zuk zer diozu? Kezkagarria dela, ez da, zer nolako erantzunak ikusten ditugun, aipatu duzun Ipsos enpresak egindako inkesta horretan, behar bada neurri batean azaldu daiteke ultraeskuinaren gorakadaren testu inguruan, baina nik uste dut satebi telefono zerbitzuak ematen dituen datuek erakusten digutela zeozer gehiago dagoela, ez bakarrik hori, ez da. Nik uste nahiko deigarria dela kopurua, esan den bezala, 3.000 dei urte batean askotxo da, okerez banago igo da 11% pasaden urtetik,
Eta, karo, 3.000 dei horietatik erdia dira violentzia zuzenean pairatu duten emakumeenak, ezta? Horiek dira egunean 4 dei lotuta violentzia egoerekin asko da nere ustez. Eta gero neri deitu dit atentzioa, pentsatzen nuen, ez dakit zergatik, igual prejuizio bat izango da, baina sexu askatasunaren aurkako dei gehiago egongo zirela, badirudi horiek direla dei guztien 4, eta gehienak direla, baina gehienak ezberdintasun handirekin 81 inguru bikote harremanean gertatzen diren violentziengatik, ezta? Eta nik uste hori ere lotuta dagoela lehen esan dugunarekin, ez? Badirudi gizonok ulertzen dugula bikote harremana, ez dakit, botere harreman baten moduan, eta bertan violentzia erabili daitekela, violentzia fisikoa, psikologikoa, ekonomikoa, ez? Aipatu dira hainbat violentzia, bikotean botere harreman hori mantentzeko, ezta? Privilegioak mantentzeko, eta nik uste benetan tristea dela, eta asko dugula gizarte moduan aurreratzeko, eta bereziki gizonok. Beste mundu bat, feminismoatik leloarekin kalera irtengo da Euskal Herriko mugimendu feminista duden martxoaren 8an mobilizazioak antolatu dituzte Bilbo, Donostia, Baiona, Gasteiz eta Iruñan. Arrazoiak sobera daudela karrikara irteteko aldarrikatu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta hauetan sakondu nahian Naiz Irratiko estudioetan dugu Uma Ulaizia. Egunon? Kaixo, egunon. Borroka ezberdinak piztu dituzu Euskal Herrian azken urteetan, indarkeria matxistaren aurkako protokoloak, espazio seguruak sortzeko aleginak, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko greba feminista orokorra, tokian tokiko problematikei aurre egiteko dinamikak, nolako talkak topatzen dituzue parean hauek plazaratu ostean? Talkak egia da gero eta handiagoak direla, ez? Alde batetik, badelako testu ingurua globala eta baita ere lokala are eta bortitzagoa, gero eta bortitzagoa, ikusten dugu prekarizazioa areagotzen ari dela, eskuin muturra goraka doala, eta zentzu honetan ere, baita ere, ez dela hau soilik alderditan ikusten, nola baita ere zentzu komunean ere, izan duela nola baiteko poso bat, eta ideia reakzionarioak areagotzen ari direla, eta hor, bereziki nahi genuen rekalkatu edo feminismoaren kontrako erreakzio bat ere badugula, ez? Orduan, talka horien aurrean ere, ez dakit, jarraitzen dugu borrokan, eta horten ere kaleak hartuko ditugu martxoaren 8an. Horre, talka horren bueltan ere, gizonei ardurak hartzeko deia luzatu duzue. Halako deiak egiten direnean, jaso duzu erantzunikan edo erreakziorik egon beharko luke? Gizonekin gertatzen ari dena da, eta uste dut aurrez ere egon zaretela hitz egiten, ez? Egia da, alde batetik eskuin muturraren goraldi honek, bai, irekitzen duela errelato bat, fokoan jartzarena mugimendu sozial eraldatzaileak, eta horien artean feminismoa. Eta badagoela, kosmobizio horretan edo feminismoaren kontrako mezu zuzenak, eta erabiltzen ari direla gizon zuriekin nolabait konektatzeko ere, inkluso diskurtso antifeministak, eta horrek ikusi dugu poso bat utzi duela. Orduan, batetik hori eta bestetik ere gertatzen ari dena da nolabait uste dut gure boteretzearen aurrean ere nolabait privilegioak kolokan ikustearen ondorioz ere erreakzio bat gertatzen ari dela, eta horiek nolabait nahasi egin direla, eta beraz horien testuinguru honetan edo erabaki beharko dutena da ze aldetan egon nahi duten. Ea izan nahi duten nolabait eroale, ideia feministen eroale eta indarkeria matxista gelditzeko ere agente, edo kokatu nahi duten reakzioaren aldean. Hor, hain zuzen, erantzun horiek aldarrikatuta, erantzunik ez baldin badago, edo gotortze jarrenak baldin badaude, hor zer egin behar da? Zeitzuk izan beharko lirateke horri aurre egiteko baliabideak? Guk egiten duguna da seinalatu privilegio egoera horiek eta privilegio egoera horietan eutsi nahi duten gizonak, ez dakit, uste dut ez dagoela erantzun bat eta bakarra, eta ez dakit ere zein puntura arte izan beharko litzateken gure ardura ere etengabe egotea esaten bakoitzak zer egin behar duen. Baina bai uste dut nolabait tentsionatze edo politizatze edo kolokan jartzaren ondorioz botere diferentzia horiek eta gotortze horiek horrek ere mugimendu bat eragin dezakeela, uste dut ere
aldaketak leku desberdinetatik egin daitezkeela, batzutan agian elkarrizketaren edo pedagogiaren bidezkoak dira gehiago, bestetan gatazkaren bidezkoak, eta hor bakoitzak hartu beharko duela ardura, ez dela soilik mugimendu feministarena, baizik eta oro harrez, eraldaketan sinesten duen agente ororena. Hain zuzen, galdera egin dizudanean ere, konturatu naiz, noski hor aipatu du, mugimendu feministak zer baino etxeko lanak dituena gizonak gara. Hain zuzen, ezakit, ikusten duzue, mugimendurik badagola gizonon artean, edo privilegioan bueltan badagola gotortze bat ere? Ba, ez dakit orokortu daitekeen, bai, ikusi duguna bada, mugimendu feministak lan egin duenean, azken urteetan erreakzioa areagotu bai egin dela, modu zuzenagoan edo. Azkena, aurrekoan ere aipatzen egon ginen justo, Laudion egin zutenean ere mugimendu feministak salaketa publiko bat, estenatokira igo ziren, eta salatu zutenean eraso bat zuzenean izan ziren seinalatuak, eta ikusi zen nola gizonen arteko konplizitate edo anaidia horrek ez, nahi zigon zilegitasuna kendu salaketa horretan. Orduan, zentzu horretan bai ikusi dugu esplizitatze bat, kolokan jarri nahi izatean era feminismoa bera, eta hori salatzera aterako gara. Gero posizioak, nahi dut pentsatu, oro har gehiago ere egongo direla ez, baina bai estrukturalki ikusi duguna giro bat, eta horren aurrean bakoitzak beretik ikusi beharko duela, nondik eragin nahi duen. Hor, zaintza grabaren ostean, Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuei bilerarako deia egin zitzaian. Hainbatetan galdetu izan dugun kontua bada, ea nola bukatu zen bilera eskaera hau, baina jakin nahiko nuke, aldarrikapen honek nola jarraitzen duen, ze zaintzaren arazoak hor jarraitzen du, nola eman behar zaio bide honi? Bueno, esan duzu bezala entzungo egin zieten gobernuek, EAEkoak zuzenean eta Nafar gobernuak lehenengo beste bilera bate bertako inaiekin bideratu ziguten, baina gobernuarekin azkenan ezin izan genuen hitz egin. Ikusten duguna da entzungo egin zutela eta lehenengo greba feminista orokor bat antolatu ondoren, hainbeste mugimendu sozio-sindikal mugitu ondoren, badela ez, auzi sozial bat pilpilean dagoena eta urgentziaz erantzun behar zaiona, ez dagoela erantzunik, orduan gu jarraituko duguna da interpelazioekin. Interpelazioekin, egitura hauek betikotzen dituzten patronalarekin, instituzioekin eta gizonekin ere. Orduan hortan lanean jarraituko dugu, bagabiltza ere bizitzak erdegunean koordinazioak lanean jarraitzen du, eta urrengo inflexio puntuak antolatzen. Hor, bestalde, baita ere, feminista zuriak ere interpelatu dira, gatazka dago, feminismoaren izenpean zabaltzen diren diskurtsoekin? Bai, gatazka feminismoaren barnean, inondik ere. Gertatzen ari dena da, emakumeen babesle gisa ikusi ditugula ateratzen, eskuin muturretik datozen diskurtsoetatik sektore batzuk, ez? Salatzea, alde batetik, hau sustengatzen duela errelato patriarkal batek, badela salbatzaileak behar ditugula, eta badirudi emakumeen babesa soilik axola zaiela bestelako zapalkuntza bat indartzeko balio dienean, kasu honetan arrazismoa dena, ez? Orduan, modu argian, feministon ardura bada, modu argian posizionatzea diskurtso hauen kontra, eta feminismotik ere ardurak hartzea, ulertzea ere feminismoa ez dela soilik feminismo zuria eta aliantzak egiteko ideia horretan berrestea, eta noski arrazakeria salatzea. Mugimendu feministak ere berriki gaitzetsi du, Euskal Herriko mugimendu feminista izena erabiltzea beste koordinazio espazio bat sortzeko zer gertatu da? Bueno, hasteko uste dut, badagoela ere diskurtso interesatu bat gertatu dena honekin, zabaldu dena komunikabide batzuetan, mugimendu feminista zatituta dagoela. Eta mugimendu feminista ez dago zatituta, eta uste dut badela garrantzitsua tentuz eta arduraz erabiltzea mugimendu feministaren txapel hori, badelako mugimendu bat oso anitza dena, eta oso anitza izanagatik ere kontsentsu batzuk dituguna, kontsentsu horrek ez dira nola nahi lortutakoak, badira jardunaldietan, eta eztabaida lortutakoak, eta horiek eraman gaituzte marra gorri batzuk jartzera, ez? Eta marra gorri horiek dira kasu honetan,
trans pertsonak sujetu direla, mugimendu feministaren barnean, eta sexu lana dela. Eta zentzu horretan, puteen kasuan ere, lan feminizatu eta prekarizatu ere bezala, eskubide guztiak aldarrikotuko ditugula, ez? Orduan, marra gorri hauetatik ez garela pasatuko, eta hori ez dela, nolabait, mugimendu feministaren zati batena, baizik eta asamblea antolatzen den mugimendu feminista batena, eta hori nolabait izen hau, edo Euskal Herriko mugimendu feministaren izen hau, tentuz eta arduraz erabili behar dela. Igande honetarako mobilizazioak deitu dira Euskal Herriko hiriburuetan, aurten zeintzuk izango dira, plazara eramango diren aldarrikapen nagusiak? Bueno, beti egiten diogu, nolabait, beti lurreratzen dugu testuinguru konkretuan, ez? Eta urtengoan jada aritu gara, baina bagaude oldarraldi batean, izan eskuin muturragatik, izan baita ere testuinguru imperialista batean gaudelako, non gorputzen eta lurralden gaineko kontrola areagotzen ari diren, izpide izango ditugu imperialismoa, eskuin muturra, prekarizazioa, noski violentzia matxista ere, aurten ere erailketa bat gertatu delako Sarrigurenen. Orduan, hori guztiak ekarriko ditugu, eta noski antolatzera egingo dugu martxoaren 8an bertan ere, bai egunean bertan kaleak erditzagun, baina baita ere martxoa badelako ere, egun seinalatu gehiago ere badituen hilabetea. Martxoaren 21 daukagu arrazakaren kontrako eguna, 30 etxeko eta zaintza langilena, 31 trans ikusgarritasunarena. Beraz, horiekin, guztiekin irtengo gara. Martxoaren 17 ere, grebarako deialdirekin bat egin duzu, ezta? Hori da, ahaztu zait. Martxoaren 17 noski bai. Feminismotik ere ekingo diogu, greba orokorrari. Uste dut ere, greba feminista orokorretik gatozen honetan, nolabait aldarriak ere ekarri ditugula, eta antolaketa moduak, eta izan azkenean nolabait gutxieneko soldata minimo horretan ere azpitik daudenak lan feminizatuta arrazializatuak dira, zaintza lan deitzen diegun horiek, eta bagatozela ez, beste lanketa sozializazio batetik ere mugimendu feministako kideok, eta horrek ere egonkortu gaituela sujetu gisa greba orokor honi ere kiteko, beraz biketea feministak ere feministetan ere ekingo diogu, eta nolabait gure aletxo ere hortik jarriz. Adi izango bera datorrenari, Uma Olaizia Euskal Herriko mugimendu feministako kidea, mila esker, goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Epelta eroso ginenean eten dira komunikabideak gure artean beringiako zubirik ez dago galdu naiz aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako topa egiten topatuko nauzu basamortuan zure eskuen kilimaldaketak azalean inorritu dizkit nahiak idolo. Goizeko 9:30 aipatuko dugu elkarrizketaren nondik norako ezberdinak, eta horre galderak egiten geunden bitartean hor buruan neukan gora eta bera, hor implizituki ere baita ere, nire posiziotikan proposatutako galderetako bat ere izan da, horrea mugimendu feministak aurreikusi duen dinamikarik edo egin beharrik, horre gizonei ardurak hartzeko deia egiten zaion unerako, baina nakaso gure buruari galdetu beharreko kontua ere bada,
Eta zergaitik dinamika horiek eta egin behar horiek Euskal Herriko mugimendu feministak egin beharra dauzka. Uste eta azaroaren 25 mobilizazioaren bueltan, horixe bera ere aipatu zuela Euskal Herriko mugimendu feministak, edo beste egunen batean, edo beste deialdi, edo beste oharren batean, hor salaketa egitearen lehen pausua egiteagatikan, zergaitik eman behar zaizkio lan horiek, Malen? Bai, azkenean, egia da, gizonekin zerbait egin behar da, baina nork hartu behar du, kontzientziazio lan edo nolabaiteko lan horren ardura. Eta, karo, nire posiziotik, feminismoak aldarrikatzen duena, bere, zati batean behintzat bada, emakume batek ez du ezi behar gizona feminista izan dadin, nolabaiteko ez, berdinen arteko harreman batean, bai, transmititu ditzakegula, eztabaidak eta, baina benetan nik uste dut abia puntua izan behar dela gizonak bere baitan sentitu behar duela, privilegio hoien jabe dela, eta hori deseraikitzeko, gogoa duela, eta gero ja, berak ikusi beharko du ze bitartekorekin egin beharko duen deseraikuntza hori. Emakumeok egin behar dugun bezala, genero rolek ezarri dizkiguten marko patriarkal guztiengatik. Baina bai, nire ustez ez Euskal Herriko mugimendu feminista izan behar. Ez dakit eskolatik hasi behar den zerbait den, batzuentzat ja berandu da, eskola pasata daukatelako, orduan pertsona horien gana iristeko, beste bitarteko batzuk erabili beharko dira, politika publikoen bidez, edo lan arloan, edo aipatzen zuen umake bai, lan eremuan patronalekin eta gobernuekin bildu izan direla, ez? Eta, agian gobernuek ere hartu behar dute horren gaineko ardura, eta lan eremua, emakumeontzat abigikorra izan dadin, eta gizonezkoek bereien privilegioak sostengatzen eta zabaltzen jarraitu ez dezaten, lan eremua ere izan behar da deseraikuntza prozesu horretan klabeetako bat. Unai? Bai, argi dago, ardura ezin duela bakarrik mugimendu feministak hartu, guztioi dagokigu, gizarte feminista bat sortzea, gizarte parekide bat sortzea, zentzu horretan instituzioek badute ardura erakunde eta enpresa pribatuek, eta noski ardura daukagu gizonok. Eta nik uste konturatu behar garela, orain aipatzen dugun fenomeno berri hori, ultraeskuinaren handitze, zabaltze horrekin, bereziki badagola horre objektibo bezala, nik uste gazte gizonak, ezta? Horiek direlako, erreakzionario izateko unean daudenak, nik uste asko, oraindik akaso ez dira, baina ideia horiek ez dakiz zergatik, baina erakartzen dituzte batzuk, eta hor, Malenek esan bezala, behar bada heziketatik hasi beharko da, eskoletatik, familietatik, etxetik hasi beharko gara, hau irakasten, hasi edo jarraitu, ezta? Egunero irakatsi behar delako, gizarte parekide bat behar dugula, non inon ez duen privilegiorik izango, ezta? Baina nik uste, hor bereziki, gizonok daukagula lan gehiena egiteko, eta ikusteko bikote harremana lehen esan dudan bezala, ezta? Ez dala botere harreman bat, baizik eta, harreman bat non denok izan behar dugun ardura, gauza guztiak parekidetasunean aurrera eramateko. Eztabaida honi datuak gehitzagatik, azkeneko naziometroan jarrera reakzionarioen inguruan galdetu genuen, eta espreski ze gairen inguruan ikusten dugun gehien areagotu direla jarrera reakzionario hoiek. Eta lehenengo posizioan agertzen zen atzerriko migrazioa eta aniztasun kulturalaren kontra, eta bigarren posizio batean genero berdintasuna eta feminismoaren kontra. 23%ak atzematen du, genero aldarrikapenen inguruan, nolabaiteko jarrera reakzionarioak atzeman dituela bere inguruan. Neri, esanguratxoa iruditzen zait, lehen umak aipatzen zuen hildotik, ez? Nolabait feminismoa indartzen ari den testu inguru batean, erreakzioak ere, indartze horrekin batera gertatzen ari direla,
eta, bueno, datu zornitzeagatik, garrantzitsua iruditzen zait, presente eduki dezagun hori buruan. Gero horren baitan ere, gertatzen da, pertsona bakoitzaren privilegio mailaren arabera, ala moduan ikusten dela, erreakzio hori eta arrisku hori. Ez dakit, zuek ikusten duzu, gizartean, benetako kontzientzia denik, oldarkortasun horren gorakadarekiko, Unai? Ez dakit zer esan. Nik uste bai ikusten direla azken boladan jarrera batzuk oso kezkagarriak. Begira, Madrilen bertan duela gutxi Emilio Delgado eta Gabriel Rufianek egin zuten ekitaldi horretan. Emilio Delgado behar bada ez zuen asmatu hitzekin, baina bai esan zuen oso kezkatuta zegoela poligonoetan edo Madrilgo auzoetan bizi diren gazte hoiekin, ezta? Behar bada ez dira boxekoak, baina box bozkatzetik gertu daude. Eta behar bada hor eragin behar da, bereziki, ezta? Ideia horietan sarrez daitezen, eta feminismoaren aurka oldarkortasun horrekin reakzionatu ez dezaten, ikus dezatela, hau ez dala, ez dagoela ondo defendatzea gizonen privilegioak eta zentzurretan, behar bada, bozkatuko dute ezain beste etorkinen mamuagatik, baizik eta kasu askotan feminismoak eragin dien oldarkortasunagatik, eta hor segurazki saiatu behar gara lan egiten, ezta? Kontzientzia egon badagoela, diskurtso antifeministak handitzen ari direla, batez ere, nik esango nuke, eskuinak mundu mailan duen gorakadarekin. Eta hori gorpuzten da modu ezberdinetan, bai emakumeon eskubideen aurkako diskurtso zuzenetan, bestelako zeharkako bestelako ideietan. Nik uste kontzientzia agian orain arte hor nifu-nifa edo pixkat kokatzen zirenak, ni matxista, ni feminista, eta horako jende asko dago tamalez, eta nik uste eskuin muturrak agian pertsona hoiei klik bat eragin ahal izan diela, muturrerako joera bat hartu duelako diskurtsoak, eta nolabait esaten dezulako, agian ez nago ados horrek esaten dunakin, orduan uste, baino feministagoa edo emakumen eskubiden aldekoago naiz edo konstienteago naiz nire privilegioak nolakoak diren, nola eragiten dioten bestei. Hori pentsatu nahi dut nire mikromundutik eta positibismo hartu nahi izate horretatik. Kendu gabe, lehen telefono indarkeria matxista salatzeko telefono horretan, iaz 3.000 salaketa egon zirela. Orduan, nik uste dut ez dela ez txuri ez beltza eta errealitatea oso gordina dela, egunero indarkeria matxista pairatzen degun emakumeontzat modu batean edo bestean denok pairatu izan degulako gizonen partetik erasoren bat. Adi izango gara, igande honetako mobilizazio guztiekin, baina aurrera egin beharra dugu eta esango dugu. SK sindikatuak salatu dunez, Gasteizko parkeak eta lorategiak mantentzea arduratzen den Enbiser enpresako greban parte hartu zuen langile bat kaleratu dute, hitzarmen propio baten aldeko lanuzteak 198 egun iraun zituen 2025 urteko martxotik urrira bitarte. SKak prentsaurreko batean azaldu duenez, greba amaitu esango dugu ongi berriz ere, SK sindikatuak prentsaurreko batean azaldutakoaren arabera, greba amaitu eta 12 egunera, arrazoirik eman gabe, grebalari aktibonetako bat kaleratu zuen enpresak, eta 10 egun barru beto esan da, martxoaren 16an, epaiketa egingo da, kaleratzea, baliogabetzea eta lankidea berriz ere hartzea aldarrikatzeko. Javier... Saez, SK sindikatuko kidea da, egunon? Aupa, egunon. Nola justifikatu dute kaleratze hau? Bueno, esaten dute froga periodoa ez dela pasatu langileak, azkenian bera sartu zen greba hasi baino lehen, baina 10 egun bakarrik, eta ia 200 greba egun eta gero, 12 egunetara esaten dute hori, proba ez dela pasatu. Hau azkenean gezurra da argi eta garbi, arrazoi bakarra da bere aktibitatea, bere jarduera greban eta bere importantzia ia 200 egun horretan,
eta guk argi daukagu errepresalia bat izan dela, ez? Greba bukaeran adostu genuen errepresaliarik ez direla egongo, eta 12 egunetara ikusi genuen hau. Ze pentsatzen dugu, azkenian, bera gainera, bere kaleratzea merkeen zela, geratzen zen azken kontratatua izan zen, eta enpresaren aldetik pentsatzen dugu, elekzio bat edo horrelako zer egin nahi zuen plantilla osoari, burua ez altxatzeko bueltan, ez? Eta, guk argi daukagu ez dugula onartuko, eta salatuko dugula leku guztietan gertatutakoa. Jakin dugu ere, testu inguru horretaz itzulera nolakoa izan zen, hor 200 eguneko gatazka baten ostean, egunerokotasunera, harreman hoietara, agindu hoiek ematera, ez dakit giroa nolakoa da, gaiztotua zeuen giro edo konpontzen joan da giroa greba bukatu zenetik gaur arte? Azkenean nik uste gauzak asko lasaitu direla, gatazka batzuk egon dira bueltan, interpretazio ezberdinak adostutakoari buruz gauza batzuetan, baina akordioak lortu dira, batez ere. Gertatzen dena da, kasu honetan, enpresak ez duela nahi joan barruan izan, eta gainera oso larria da, bera kontratatua izan zen, esandakoa, 10 egun greba hasi baino 10 egun lehenago, eta elkarrizketan berak galdetu zuen. Eskirolak kontratatu nahi duzue, edo nola da, ez, lasai, greba ez da ondo aterako, tal y cual, eta bera elkarrizketa horretan jadanik abisatu zuen, grebalaria izango dela. Ez decir, ni sartzen naiz eta greba bat badago, langilea naiz eta eskubideen alde borrokatuko dute ere, nire lankideekin, ez? Beraz, ez da sorpresa bat enpresarako, eta bai da oso bitxia, bera ez bakarrik oso aktiboa izatea greban. Izan da, langile bakarra, ia 200 egun iraun zuten greban, enpresako atean egon zela goizeko lehen orduan. Besteok egun bata edo bestea falta dira. Bera egunero egon da enpresaren aurrean, ez? Eta ez da kasualitatea, bueltan enpresa erabaki hau hartzea. Guk argi daukagu ez dagoela arrazoirik, hemen dagoena eskubideen urraketa bat dela, eta gainera, greba hasi baino lehen, lankideak oso argi zuten, errepresaliarik egongo balira, elkarrekin erantzungo dutela, eta horrela gaude, 16an greba, epaiketa dago deituta, eta konponbide bat lortu ez bada lehenago berriro hartzearekin, lanuzte bat egingo da, 4 ordukoa, kontzentra bat epaitegian, eta, pentsatzen dugu gatazka berriro aktibatu daitekela. Hor baita ere greban zehar interpelazio ezberdinak egin zitzaizkion Gasteizko udalari eta salaketa bat ere izan zen Olarizuko zelaietarako konponketak egiteko beste kanpo kontratazio bat egiteagatik eta kondena bat izan zen. Ezakite, udalarekiko egoera nola dagune honetan? Ez dago harremanik gaur egun, eta dagoena da oso larria gertatu dana egiaztatu dela, ez? Grebaren zehar, batez ere Artola Zabalen hizketan, zinegotzi arduraduna hor arlo honetakoa, izan da kriminalizazio hutsekoak, eta ikusten duguna da, berak salatu duela inbeste kontu eta ez dagoela ezer, frogatuta ez dago ezer eginda bere kontra, eta en cambio ikusten dugu nola Olarizukoa oso larria dela, ez bakarrik ikuskaritzak grebalariak ordezkatzeagatik salaketa edo izun bat jarri zuelako, zeren eta baita ere, beste izun bat dagoelako, 2 langile kontratatu dituelako edo zituelako udalak, bata
alta eman gabe eta bestea baja medikoan. Horrela izan da, bere jarduera. Da, azkenian, lotsagabea, pentsatzen dugu ezin dela hori ulertu bere postuetan jarraitzea, bera eta teknikaria eta Ginea jauna, egindakoa oso larria delako. Eta botere publiko batengatik ez da onargarria egin zuena, ez? Beraz, pentsatzen dugu, haiek jakin beharko dute berriro honetan ze postura hartu nahi duten. Gu pentsatzen dugu greba honetan eta martxoaren 3 hartuta, paralelismo batzuk badaudela, martxoko 76ko martxoko greben ondoren patronalak ez zuen beste aukerarik grebalariak berriz onartzeko baino, eta honetan uste dugu gauza bera gertatuko dela. Ez dago beste aukerarik. Errepresiorik ez dugu onartuko, eta hainbeste borroka egin eta gero ez dugu onartuko gertatutakoa. Eta ikusita zanolako ondoriak egon diren udalaren kondena hori ikusita zuek ere prestutasuna adirazi duzuela berriro mobilizazioetara jotzeko. Horren iragarpena egin ostean, atzoko prentsaurrekoaren ostean, jaso duzue erantzunik edo erreakziorik? Oraindik ez, eta pentsatzen dugu aukera dagoela hitz egiteko, gu beti prest egongo gara, hori, erreakzioa onartzen bada. Oraindik ez dago mugimendurik izan, eta dana den, espero dugu, epaiketa baino lehen egotea. Bestela, epaiketan defendatuko dugu Joanen eskubideak, eta kalean baita, eta jarraituko dugu mobilizazioekin, eta Gasteizko txoko guztietara eramango dugu gure salaketa oso larria delako, eta pentsatzen dugulako hemen jokoan daudela, askatasun sindikalak daudela, argi eta garbi. Adi izango era, urrengo jazuerei, baina baita, epaiketa horri ere. Javier Saez, SK sindikatuko kidea, mila esker goizonetan gurean izateagatik. Bai, mila esker zuei. Gasteiztik hasiko gara, Unai, ez dakit, zer iruditzen zaizu gertatu den hau? Enbizerren greba gogorazi behar da, izan dela Gasteizen azken urteetan luzenetako bat, ia 7 hilabete egon ziren, eta lortu zituztela, behaien eskakizunetan, gutxienez oso proportzio handian, eskatzen zutena, soldataren 125 inguru igo zitzaien, atxeden hartzeko denbora gehiago, lan egiteko egunak ere murriztea lortu zuten urtean, eta zentzu horretan arrakasta izan zen borroka, baina ikusten dugu nola greba eskubidearen kontrako bi neurri eman direla, bat udalaren partetik eta beste bat enpresaren partetik. Nik uste onartezinak direla biak ala biak, enpresak ezin du langile bat bota mendekua hartzeko, eta espero dute epaitegietan hori hala frogatzea. Eta hori bezain larria iruditzen zaite udalaren papera, orain Javierrek azpimarratu du Beatriz Artolazabal zinegotziaren papera, greba eskubidearen kontra, kontratatuz bi langile eta traktore bat olarizu egunean, hain zuzen ere, erromeria aurrera eraman ahal zedin, greba eskubidearen gainetik, eta epaitegiek ere esan dute hori gaizki egon zela eta legearen kontrakoa izan zela. Nik uste lotsagarria dela, eta nik uste fondoan dagoen gaia edo gaietako bat dela udalek azpikontratatzen dituzten lan batzuk, Enbizer gogoratu behar da, Urbaserrena zela, Florentino Pérez boteretsuaren enpresetako bat zela, gero saldu zion Putrefunts bati, Putrefunts horrek saldu ziola beste Putrefunts bati, eta hoiei ari gara, udalek beraiek egin bezituzten lanak azpikontratatzen, eta eskatu behar dena da, nik nire ustez, ez daitezela azpikontratatu, eta azpikontratatzen badira, bertan dauden lan baldintzak, udala ere horren arduradun egin dadila. Nik ere horrela ados nago, Unaik, egin duen memoria ariketa horrekin zen nik ez duen horren berririk, eta
begiak irekitzen dizkizu eta konstiente egiten zera egoera nolakoa den. Nik uste dut, unaik aipatu den hitz bat mendekuarena, dela igual erdigunean kokatu daitekenetako bat, bera Juan deitzen da, kaleratu duten langilea, bera izan da aktiboena borroka sindikal honetan, denbora gutxi zeraman enpresan, eta ordena elkartu dute, eta azkenean bukatu da bere lanetik botatzearekin. Nik uste hori, ni ez naiz epailea, ez dakit horre buruz asko, baina hola zentzu komunak esaten dit, ez dela legezkoa hori egitea, zure eskubide bada, zure lan baldintzak aldarrikatzea, greba egitea, eta enpresak ez luke hori erabili behar, gero zure kiko mendekua hartzeko. Eta nik uste dut gero unaik hartu duen ideia horrekin, udalak egin beharreko lanak azpikontratatu, eta askotan erabiltzen da formula hori, eta azkenean ezakizu benetan atzean dagoen enpresak nolako lan baldintzak dituen, deialdi publikoak egiten direnean, irizpide batzuk hartuko dira kontuan, bat ala beste aukeratzeko, baina beti externalizatze horrek ere arrisku puntu hori hartzen du, eta nola baiteko gertuagoko kontrol bat eukitzea azpikontratatzen diren zerbitzu horiek kalitatezkoak izan daitezen, kasu honetan hiriko lorategiak ondo egon daitezen, baina aldi berean lorategi horiek zainduko dituzten pertsonak ere bere lana ondo ordainduta egon dadin, bere lan eskubideak onak izan daitezen, eta nik uste hor udalak ere ardura hartu behar duela, kontratatzen dituen zerbitzu horietan, bermatu dadin baldintzak onak izango direla. Hemen utziko dugu, ostiral honetako analisi maila, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño, mila esker goiz honetan guri laguntzeatik. Ondo, gero arte. Eio. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Hitz berdeak, Jose Azurmendi. Evangelioa San Joseren arabera. Arantxa Mikeo Arraras. Evangelioa San Joseren arabera. Ni naiz soldadua, borondatezkoa. Eta hartu nuen ezpata, burdin gorriz egina, eta 7 gizonek infernuko labean gogorki landua. Eta eman nuen gudua, atilak ezina, sartu nitzen Erroman, lehoiaren bila, eta utzi nuen mitoaren imagina. Eta ezpata hura zen satanek egina, jainkoaren lepoa mozteko adina, eta ezin kamustua, gorrotoaren mina, egosia eginda zuen pontafina. Eta hartu nuen ezpata, nik lebera nuen Jerusalen galdua, nire ezpataz, zeren Daviden leinurua galdurik zegoen. Edestiak ez dakiz zer den Jerusalen. Ezpataren bortxaz bota nuen murua, eta hortzetan ezpata pasa nuen fosoa. Lotan aurkitu nuen Mahometanoa, zen imoztu nion kolpe batez lepoa. Haren aurretik nintzela igaroa, emazte batek zidan eman bendizioa, eta eskatu ere hautsi niezaion destinua, beharrak desbehartu, bainitzen kruzadoa. Eta orduan, nuen ala jangoikoa norala den jainko, nola demonioa. Arriz, eraikirikan dagokion tenplua, jaunkoetzat nuen koroatu Kristoa. Langila delako eta jainko pobrea,
Eta nire Kristo hau miniro beltza zen. Zeren gaur, arotzak, burgesturi dauden. Eta predikariek esan ez dezaten nola zaildurikan eskuak dituen. Eskuak ez, baina baitauka gogoa, gorroto zaildurik bakearen ordez, errevoluzioa. Predikatzen zuen, zeren egin da mineroa. Kristo jainkoarek bere aita santu eta bere ministro ninduen nombratu. Eta nik, arrezkero, denak ditut liberatu. Inkisizio berri bat nuelako sortu, fede garbiaren kontra. Gezur bikaina da, baina hau guztia, zergaitik egia, nola den egia, ezin da konfesa. Eta urkamendia, entendi ez didanak, dauka merezia. Azten duzu kuntatzen, egiaz bai mintzatzen, nahi dinak sinetxireri, bart, lo nengoela, etorri zait etxaun, zeinek nauen ezagun, kaleretan lotua, eta gupida. Esan dit, itxasoa amorratu zen, eta Jesus lo zegoen, gizon honizua buruko. Ikus deza munduak nola San Jose ere, sinoptikoa den, eta nola jainkoa beti lo dagoen. Eta gizono beldur. Hau da legea, eta hau profetak. Amen. Esan dit, katetan zegoen, esan dit, munduan malerusik banitz, begirade, 1000 urteren galerak zuretzat dirade. Begitartea zuen ilun, ez diot nik entzun. Tumba bat, nahi dit, lurpian ezari. Zure gorpitz kristia gorde munduari. Ez diot begiratu. Alkian jarririk ni loarazteko parabola luze bat asmatu dit gero. Aide delizius untan 2 berset gehi dit kantatu. Zeren zeruti digun jaunak mila bider, zeren demoniek diguten alaber. Zere gizon kristauek kristau euskalduner diguten ondatu hain maite nuen kanider. Jainkoak madarika beza gaztalondoko topetia. Eta segitu dut bidajea, peligranejea, eta segi nuen kantsaturik hartu gabe atsedenik, haizearen kontrast beste munduraino deserri honetatik. Eta hoi, gero pentsatzen nuen, hauts ilun bat. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Informazioaren aria. Gure hirien beroak babestu.
Goizeko 10 dira. Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek Iranen aurka egin duten 7. gerra eguna hasi da ostiral honetan, Teheranen, Libanoren eta Pertsiar golkoko hainbat herrialderen aurkako eraso berriekin. Halaber, Irango guardia iraultzaileak ohartarazi du bere herrialdea prest dela gatazka luze baterako. Itxaso Leon, egunon. Egunon pei egunon entzuleok, bai hauesek ekialde ertaineko gatazkaren baitako azken gertakariak ostiral honetako egun sentian. Alde batetik, Israelgo armadak Teheranen aurkako eskalandiko eraso uholde berri bat hasi duela iragarri du Teheranen aurka, Irango zenbait hedabideren arabera, leherketa handiak izan dira hiriburuko hainbat tokitan. Bestetik, gerra luzea zohartarazi du Iranek. Irango guardia iraultzailearen bozeramaileak Ali Muhammad Naini brigadako generalak adierazi du orain arte egindako erasoaldiek Irango gaitasun militarraren frakzio bat, baino ez dutela erabili Press TV tokiko telebistak jasotako ohar baten arabera. Gainera, Saudi Arabiak, Katarrek eta Kuwaitek hainbat misil atzeman dituzte aireko espazioan, Saudi agintariek ziurtatu dute, hoietako bat Sultan Printzea izeneko aire basera zijoala, eta Katartarrek berriz Dojako Al-Udeid basearen aurka droneekin egindako eraso bat zapuztu dutela diote. Goizaldean bombardaketa berriak izan dira Libanoko hegoaldean eta ekialdean baita Beiruteko hegoaldeko auzo periferikoetan ere Libanoko albisteen agentzia nazionalak jaso duenez, eta Iranen misi balistikoen erasoak 80 murriztu direla ziurtatu du bestetik Ameriketako Estatu Batuek eta droneekin egindako erasoak berriz 83. Gainera, Ameriketako Estatu Batuetako altxorraren departamentuak 30 eguneko aldi baterako salbuespena baimendu du itsasoan ondartutako petrolio kargamentu errusiarrak indiar fintzailei saltzeko, eta amaitzeko kontatu behar dugu Ameriketako Estatu Batuetako Kongresuak atzera bota duela Donald Trump presidenteak Iranen aurka agindutako eskuartzen militarra geldiarazteko ebazpena, eta Israelek eta Estatu Batuek Iranen aurka egindako erasoetan hildakoen kopurua 1230 esan dezakegu igo dela larun batetik, martirian eta veteranoen gaien fundazioa deritzon agentzia publikoak jakitera eman duenez. Libanoren aurkako bombardaketa kanpaina berriz 123 pertsona hil dira eta 683 zauritu Libanoko larrialdietarako operazio zentroaren arabera. Eta bestalde, Euskal Herriak Natori ezetz esan zion referendumaren 40. urteurnaren bueltan, hainbat eragile internazionalista eta antiimperialistak manifestazioa ditu dute Iruñan martxoaren 14an. Abiadura handiko trena gelditu Nafarroa ere deitzaileen artean dago eta bertan parte hartzeko deia egin du herrien subiranotasunaren etsaiden Natoren imperialismo genozidaren aurrean. Plataformak ohar batean gogoratu duenez, Ukrainako gerra hasi ondoren Europako Batasunak Natorekin lankidetza estuan 2022an mugikortasun militarrari buruzko 2.0 ekintza plana abian jartzea erabaki zuen, eta plan horren bidez Europako garraio sare guztiak erabilera zibil eta militarrerako egokitu nahi dira. Salatu duenez, abiadura handiko korridoreak helburu militarrerako egokitzeko gastua dagoeneko jasota dago Europa Konektatu programan, eta 2028tik 2034 bitartean 51.000 milioi euroko inbertsiotik 17.500 euroko gastua aurreikusi du helburu horretarako. Eren bat, horrekin batera gogoratu du NATOko kide diren herrialdeek iaz gastu militarrerako erabiltzea adostu zutela urteko barne produktu gordinaren 105%tik 1,5% logistika militarra erraztuko duten azpiegiturera bideratuko dela. Egoera ilun horretan, abiadura handiko trena geldituren arabera, hemendik aurrera Euskal Herrian 200 egoitza baino gehiago dituen heriotzaren industriak ez ezik, eraikuntza zibileko enpresek ere irabaziak izango dituzte gerraren negozioarekin. Horregatik guztiagatik Natoren aurkako manifestazioan parte hartzeko deia egin du plataformak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, hainbat intzidentzia genituen errepideetan, hoietako gehienak konpondu dira, baina hori bai AP8an izandako istripuan, Zestoan eta Bilboko norantzkoan, azken informazioa dugu, 3 kilometrokoak direla autopilaketak. Eta bestalde, eguraldiaren informazioa jasotzera goaz, Zikiri Barluzea. Eguraldi ezegonkor, euritsu eta freskoa nagusituko da ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta euri giroa nagusituko da. Zaparradak lurralde osoan botako ditu, baina euria gehien bat lurraldearen iparekialdean eta gehien bat Gipuzkoan botako du, eta tarteka gainera zaparradak handi samarrak izango dira, bereziki
kostaldetik gertu. Goizurialdean ere euria izango da, baina bertan gutxiago botako du, baina han ere zaparradatxo batzuk emango dira. Arratsaldean ez da aldaketarik espero, akaso goizurialdean euri gutxiago botako du, baina euritan jarraituko du. Aldeiz Kantabriar isurialdean arratsaldea ere euritsua izango da, bereziki Gipuzkoan eta iparekialdean, bereziki Gipuzkoa iparekialdean, Lapurdin eta Nafarroa iparraldean tarteka zaparradak handi xamarrak izango dira. Ipar-mendebaldeko haizean nagusituko zaigu eta bolada oso zakarrak utziko ditu. Kostaldean eta Ebro bailanan temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 5 eta 11 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz beherakada handi xamarra jasango dute, Kantabriar isurialdean 10 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean temperatura maximoetan baxuenak Araba eta Nafarroa herrialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Ba guzti hauek, esan da, agurtzeko tenore aldu zaigu, eskerrik asko Itxaso. Aio, bi asteburuan. Eta baita ere agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak. Egunon? Egunon, Pelli, nola daukazu nahotxa, ostira nahotxa daukazu, Bai, nabaritzen da. Bueno, zuek ere. Beste jolgorio eta festa ba nabari zaizu, Bai, baina siestarako goz nabil gaur. Bai, bueno, orduan azkar bukatuko dugu. Tira, Euskal Herriko farmazialari euskaldunen elkarteak 30. urteurren ospatuko du, eta gaur beraiekin hitz egingo dugu, nolabait festaren aurretik, eta farmazia zerbitzuak euskalduntzeko eta egiten duten lan hori aztertzeko. Kafe hutsare hartuko dugu, Jone Bengoa eta Gontza Luriberekin, hauek Makur antzerki taldeko kideak dira biak. Astebururako arte eszenikoen agenda ere prestatu dugu, eta izaro gurera dator, kontatzera, nolakoak izango diren, urtarrileko kontzertu berezi horren atariko tailerrak eta kontzertuaren sekretutxo batzuk, Goiuri, ez dakit noraino kontatu nahiko digun? Ez dakit, nik ere ez dakit zer kontatu nahi duen, badakit azaldu nahi digula, arkitektura izena jarri dio bai diskoari eta baita kontzertu hauei, eta eraikiko dugu denon artean kontzertu bat, baina ze esan nahi du denon artean kontzertu bat eraikitzak. Oraindik ez dugu ondo ulertu, beraz azaltzen digun. Ira, 11 herrietan gurekin izango dugu izaro, eta horrengo 2 orduetan hementsi izango gara, zuekin kafe hartzeko. Hori da, bota beharko dira, planoak eta dena, arkitektura lan horretarako. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Pelli. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, ondo segi, asteburu politia izan, aio? Naiz irratia.